Egun denoi, 9:02 direnean, hasiko gera abenduari dagokion osoko bilkuraren gai zerrendarekin. Aldez aurretik bete egiten dodan moduan, iragarki bat gurekin dauden guztientzako, hay un servicio de interpretación simultánea a disposición de los... Aldi bereko interpretazio zerbitzua dago auzokidentzat edo nahi duen pertsonarentzat osoko bilkura hau jarraitu ahal izateko. Gai zerrendari, bai, Nerea Ijarrubia. Bueno, guke azaldu nahi dugu zergatik ez garen gaur hemen geratuko. Hitzartze bat egingo dugu eta gero alde egingo dugu. Izan ere, bueno, dakizuen bezala, EH Bildu 2011an Getxoko udalera heldu zenean egin zuen lehen eskaritako bat izan zen udalbatzak arratsaldez egitea. Ben baino gehiagotan azaldu dugun bezala, bi arrazoi izan dira nagusi eskari hori egiteko. Alde batetik uste dugu beharrezkoa dela mekanismoa jartzea herritarren parte hartzea sustatu eta bermatzeko, eta horietako neurri garrantzitsua iruditzen zaigu herritarren gehiengoak parte har dezaken unean egitea udalbatza, hau da, arratsaldeetan egitea. Abenduko udalbatzan ez bezala, udal gobernuak erabaki du udalbatza goizean egitea, herritar gehienen parte hartzea mugatzen eta ukatzen. Gainera privilegioak ere erabiltzea izan dela uste dugu, erabaki dozue zuen lan ordutegia moldatzea, guk dakigula 27 ez da jaieguna, ez dugu zertan gure ordutegia moldatu, ez dugu zertan udalbatza aldatu. Eta bestalde batetik ere, beste arrazoi nagusi bat ere, eskari hori egiteko, izan da, EH Bilduko kideok ez dugula bakarrik politikagintza era profesional ertzi batean ulertzen, batzuk ere hemendik kanpo lan egiten dugu, goizez gure zinegotzilanak betetzeko gure planifikazioak egiten ditugu, hortaz gure lana zinegotzilanekin uztartzeko beharrezkoa dugu ere udalbatzak arratsaldez egitea. Udal soldata dugun zinegotziok edozein langilek dituen bete beharrak ditugu, hilaren 27an ez da jaieguna, laneguna da, ez da ezer berezirik gertatzen eta ezin da plenoaren ordua aldatu gutxi batzuen mesedetan. Arratsaldez ez dutelako lanik egin nahi, adibidez. Kasu honetan seriotasuna eskatzen dugu eta zentzu horretan ere profesionaltasuna. 27 lan egun arrunta dalako. Oporrak hartu nahi dituenak oporrak arditzala, baina ez dadila iruzurretan ibili. Ezan bezala, abenduko udalbatzan aldarrikatutako lorpen albo batera utziko dozu edo utzi dozueia da, udalbatza goizean eginda. Hala kontsideratzen dugu, parte hartze politiketan atzera pausu bat ematea dela, arratsaldean egin beharrean goizetan egitea. Gainera, bitalde politikok argi eta garbi azaldu dugu, ez dugula onartzen goizez egitea. Hortaz uste dugu parte hartzen, esan bezala, atzera pausua izan ez ezik, ariketa autoritarioa ere izan dela udal gobernuaren aldetik. Egoera hau izanik, EH Bilduko kideok ez gara udalbatza honetan parte hartuko eta alde egingo dugu. Garrantzitsua iruditzen zaigulako gertakari hau gogor salatzea, berriro ere gerta ez dadin. Beraz, onartu beharrean gertatutakoa uste dugu gure printzipioak eta oinarriak defendatzen dituzten herritarrei erantzukizuna sor diegula. Horregatik gaur aste osoan bezala lanean egongo gara. Baina ezan bezala ez dugu udalbatza honetan parte hartuko, protesta bezala. Helburu batekin, udalbatza ez dadila barriro goizez egin. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, nik erantzungo dizut pixkat, nola azken batean osoko bilkuraren eguna eta ordua alkateari dagokionez. Lehenengo eta behin izango nuke eta esan nahi nuke niretzako orain bota EH Bildutik botatako hitzaldiaren arabera, ez dut EH Bildurengan printzipio demokratikoari errespeturik ikusten. Azken batean erabaki hau osoko bilkuraren gehiengo zabal batek dauka atzean. Jakin bakizue erabaki hau hartzerakoan alderdi talde politiko guztiak kontsultatuak izan ziren, baita zuek ere. Eta alde horretatik jeltzaleak, alderdi sozialistak, alderdi popular eta Ciudadanosen aldekoa agertu ziren. Beraz, gehiengo osoaren alde oso zabal bat dago erabaki honen atzean, eta alde horretatik ez dut EH Bilduren aldetik demokratikoa den erabaki horren autoritarismoa aipatzen duenean, ez dut autoritarismoa inundik ere ikusten. Nik ikusten doana ez dozuela, azken batean da ez dozuela printzipio demokratikoak onartzen. Gehiengoa erabaki du erabaki hau, eta zuek ez duzue onartzen gehiengoa erabakitakoa. Eta hori zalagarria da. Autoritarioak zuek zaretez ez dozue demokrazia errespetatzen.
Bestaldetik, esta decisión se ampara plenamente. Erabaki hau osoko bilkuraren erabakia da. Izan ere legegintzaldiaren hasieran arautu zen eta horren helburua zen osoko bilkuraren data eta ordua arautzea. Hala, erabaki horretan ordu hori eta data hori aipatzen da. Eta adierazten da argi eta garbi lehentasunez arratsaldez eta data eta ordu horretan egingo dela. Hain zuzen ere, horrek esan nahi du osoko bilkuraren erabaki horrek jasotzen duela salbuespenak egon daitezkeela. Hau da, beste aukera desberdinak egon daitezkeela. Bai, preferentemente jartzen du bertan lehentasunez eta ahal bada. Beraz, EH Bilduk ezakit bozkatu zuen, baina horren alde bozkatuko bazuen, erabaki horren alde ere agertu zen. Erabaki hori hartu da, esan bezala, zenbait arrazoiengatik. Batetik, duintasun printzipio bat errespetatu da, inzuzen ere, kargu publikoen duintasun printzipioa. Hala, kargu publikoak gatazka demokratiko luze batean oinarrituta eskubidea daukate. Eskubideak dituzte bai, eta eskubidea daukate lan bizitza eta karguen betearazpena bateratzeko. Eta legez baimena daukate dagozkien enpresei baimena eskatzeko eta horrela osoko bilkuran egoteko. Hala? Kargu publikoen duintasunaren alde borrokatu da eta hori da lortu den printzipioa. Eta hori lortu da herritarren ordezkarientzat. Eta arrazoia oso sinplea da. Osoko bilkuretara etortzeko eskubidea izango ez bagenu, soilik ibili ahalko lirateke politikan lan egiten ez dutenak, edo dagokien enpresaren baimena duten pertsonak. Beraz, EH Bildutik ez zaio favorerik egiten printzipio horri, hain zuzen ere politika egiteko eta herritarren ordezkariak izateko eskubide horri, lan egin edo ez. Eta behin ere, berriz ere, demagogia merke horrekin, oinarrizko printzipio horren aurka agertu zarete. Hain zuzen ere, ordezkaritza politikoaren eskubidearen aurka, baita lan egiten duten pertsonen eskubidearen aurka ere. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua dela mezu argi bat helaraztea. Eta legegintzaldi honetako esperientzia ikusita, are gehiago. Izan ere, osoko bilkura guztiak egiten dira arratsaldez, baina goizez eta arratsaldez egiten dugu lan egun horietan eta gaueko 11etan ere bukatu izan dugu eta horrela ezin da lan eta familia bizitza bat ere bateratu. Hala, udal honetako korporatiboek badaukate eskubidea lan eta familia bizitza uztartzeko eta niretzat oso deigarria da EH Bildu bezalako talde bat horren aurka agertzea, kontziliazio horren aurka agertzea. Eta ez bakarrik korporatiboek baizik eta funtzionarioek ere, hau da, osoko bilkura honetan lan egiten duten funtzionarioek ere badaukate eskubidea lan eta familia bizitza uztartzeko. Baita streaming egiten duten langileek eta auzokideek eta bestelako langileek ere bai. EH Bilduk esaten badu herritarrek gaueko 10etan eta 11etan hitz egin ahal izatea badela lan eta familia bizitza uztartzeko aukera bat, EH Bilduk kontziliazioaren inguruan daukan kontzeptua eta nirea desberdinak dira. Beraz, legegintzaldi osoan helarazi dugun mezuaren inguruan hausnartu beharko genuke. Inola ere ez dut baimenduko zalantzan jartzea nire korporatiboen konpromisoa eta erantzukizuna. Ez dut baimenduko EH Bilduk hori egitea, ez da inork ere. Ez dut zalantzan jarriko korporatiboen konpromisoa, erantzukizuna, EH Bilduren konpromisoa ere ez dut zalantzan jarriko, baina ez dut baimenduko zuek gurea zalantzan jartzea, ez dut baimenduko. Niretzat hori errespetu falta bat da. Eta zuzena da gainera errespetu falta hori. Eta nahi duzuenean, agendak erantzungo ditugu, lan ordutegia begiratuko ditugu, ikusiko dugu zenbat ordu egiten dugu lan, nahi duzuenean. Oso ausarta izan behar da, mezu hori helarazteko ezin dugu onartu. Onartezina da esan duzuena.
nik ez dut zalantzan jartzen zuen profesionaltasuna, baina ez dut baimenduko zuek gurea zalantzan jartzea. Hortaz, zuek ez duzue gehiengoaren erabakia errespetatzen, osoko bilkurak hartutako erabakia errespetatzen, beraz, autoritarismoa zuena. Ez duzue hausnartzen lan eta familia bizitza uztartzeko printzipio horren funtsa, eta zuek hori defendatzen duzue beti, beraz, hausnartu mesedez, eta ez dut baimenduko berriz ere esango dut, hemen dauden, osoko bilkura honetan dauden pertsonen lan konpromisoa erantzukizuna, ez da EH Bildurena ere. Azkenik, salbuespena da. Urtebete osoan egindako salbuespena da, baina esan beharra daukat, hausnarketa bat egingo dugula. Legegintzaldiaren hasieran osoko bilkuraren data eta orduaren inguruan hartutako erabakia aldatu behar den edo ez. Adierazi ditudan oinarri eta hausnarketa guztien arabera. Eta hausnarketa hori abia puntutzat hartuta, erabaki bat hartuko dugu eta horretarako gehiengoak erabakitzen duena hartuko dugu kontuan. Eusko Alderdi Jeltzalea, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos erabaki honen alde egon gara nik ulertzen dut, ados ez egotea eta errespetatzen dut, baina ez dut baimenduko, esan dudan bezala, edo nola ere ez dut baimenduko horrelako akusazioak egitea eta demagogia merke hori erabiltzea, ez dut baimenduko hori osoko bilkura honetan, ez da gure jendearen profesionaltasunaren eta seriotasunaren inguruko zalantzarik sortzea ere. Jarren puntuan, Getxoko udalbatzak 2017ko azaroaren 29an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du osoko bilkuraren akta hau aldatzeko proposamenik aurkeztu, beraz onetzitzat eman dezakegu. Ogasuna kontuak ekonomia sustapenak giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruaren barruan, 211 puntuan, 441/2017 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren jakitun geratzea. 441/2017 zenbakidun dekretua 229.880 euroko zenbatekoarekin 2017-02F kreditua gehitzea. Lanbide 2018. Inork ez da bali badutxa eskatzen, urrengora pasatuko ginateke. Bai, Susan Andoio. Egunon guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Kontu emate honi dagokionez, esan nahiko genuke, baiatz guketik, askotan eskatu dugula enplegua sustatzeko neurriak esartzeko eta 2015an enplegu mahaia sortzeko eskatu genuen eta joan den hilabetean uste dut beste talde batek, lan talde baten sorrera sustatu zuela tokiko merkataritza sustatzeko guretzat neurri hauek garrantzitsuak dira, oso beharrezkoak dira eta nik uste dut ez direla nahikoak udal honetan, beraz uste dugu beti egongo garela neurri hauek babestearen alde. 12. puntuan, 5.222/2017 zenbakidun dekretuaren berri ematea, transferentziaz baliaturik aurrekontu aldarazik. Batzordearen proposamena hau da, transferentzian bidezko aurrekontu aldaketaren jakitun geratzea. Dekretua da, 5.223/2017 zenbakidun dekretua 8.484 euroko zenbatekoarekin kreditu transferentzia 2018ko jaitarako diru laguntza. Hurrengora pasatzen gara beraz, 213. puntuan, Jesusen bihotza udal egoitzen egoteagatiko eta laguntza jasotzeagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldazpena, behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa Jesusen bihotza udal egoitzen egoteagatiko eta laguntza jasotzeagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldaketa behin-behinean onestea. Aldaketa horrek alderdi hauesek hartzen ditu barne. Bat eguneko arreta zerbitzua emateagatiko tasa berria onestea. Hala zerbitzua hileko kuota, hileko familia renta estandarren portzentaje bat izango da. Beti ere baremo taula honen arabera, jartzen da hor baremoa. 2. Egoitzan egon eta laguntza jasotzeagatik tasa onestea modalidade hauek bereziko dira. Bat graduko mendekotasuna duten pertsonak etxe bizitza komunitarioan 2001ko abenduaren 31 baino lehen sartu diren pertsona 692,45 euro hilean.
2002ko urtarrilaren batetik aurretik sartu diren pertsona 2.986,25 euro hilean. B. Bi eta hirugarren graduko mendekotasunaren duten pertsonak iraungi beharreko tarifa 2017ko aprilaren batea baino lehen udal plaza zuten erabiltzaileari aplikatu beharrekoa 2.475 euro hilean. 3. Behin-behineko egonaldien tasa kentzea. 4. Ordenantzaren 9. artikulu aldatzea. Hortaz, baliabide nahikorik ez izateagatik ez ordaindutako eta sortutako tasetarako berme berezia egoitzan egon eta laguntza jasotzeko zerbitzuari aplikatuko zaio soilik. Horrenbestez, kanpo geratuko dira eguneko arreta zerbitzuak eta gainerako tasak. 5. Hileko familia renta estandarra kalkulatzeko metodoa ezartzea. 6. Ordenantzaren titula aldatzea. Honela dituko da aurrerantzean. Jesus Bihotzaren udal egoitzan emandako zerbitzuen tasak arautzen duen zerga ordenantza. Horrenbestez, ordenantzaren testua proposamen honek eranskinean jasotako baldintzetan idatziko da. 2. Behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondoriak izango ditu Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 9.005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zedatutakoa betez. 3. Abenduaren 16ko 9.005 foru arauaren adierazitako 16. artikuluan zedatutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau ukitako ordenantza fiskalaren bertsio berriarekin batera, jende aurren erakutziko da udaletxe honetako iragarkitolan 30 egun balio dunez. Horrela, interesdunek espedientea aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin ahal izango dituzte. 4. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Azken iragarki argitaratu eta hurrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. 5. Erreklamazioak aurkeztekotan, erabakia, ordura arte behin-behinekoa, behin-behinikotzat joko da. Horretarako ez da beharrezkoa izango osoko bilkuraren erabakia. Susana Andoio, zurea da hitza. Bueno, de esto ya lo... Askotan esan dugu pentsatzen duguna taldeok artezkaritza batzan eta guk uste dugu gobernu taldeak, oposizioko taldeak hartu behar dituela kontuan herritar guztientzat interesekoak diren gaietan eta horrela eginda kasu honetan izan ere lankidetzan aritu gara eta gure ekarpenak egin ditugu. Baina oro har eta hain zuzen ere gizarte zerbitzuen arloan ez zaigu informazio nahikoa ematen. Hortaz, abstentzioa izango da gure bozka. Beraz, bozketara pasatzen gara, proposamena, bai. Santiago Zain. Bueno, nosotros... Gu izan ginen lehenengo taldea, proposamen bat aurkeztu zuena. Hain zuzen ere, Getxoko goitzan egunez egoteagatiko tasa kobratzeko. Guk uste dugu proposamen honek hasierakoa hobetzen duela, baina ez gaude eroso horrekin. Gure aukera askoz merkeagoa zelako erabiltzaile guztientzat, beraz ezin dugu alde bozkatu. Orain bai, bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde, sozialistak eta jeltzaleak, abstentzioak, Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz onetsita geratzen da proposamena, eta hurrengora pasatzen gara, 214. puntuan, atezain kategorian, 15 lanpostu eraldatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa. Lanpostu zerrendako lanpostu hauek atezain kategoriako lanpostu bihurtzea honako baldintza hauekin. Lanpostu mailako osagarria eta berariazko osagarria atezain kategorian dagoen beste hornidaduren berdinak dira. Iraungo beharreko kalifikazioak enduko da 6, 8, 2, 8 eta 80 lanpostuetatik. Egiturako hizkuntza eskakizunak eta derrigortasun data mantenduko dira. Gidabaimena eskatuko zaie lanpostu 3. Berriz ere atxitiko dira 7.085, 75, 77, 6.628, 6.628 eta 5.087 lanpostuetako lantokiak. Lanpostu guztia juridiko-administratibo arloko atezaintza unitateari atxikitzen dira. Gero zerrendatzen dire zintzu diren lanpostuak eta zelan geratzen dire. Aldaketaren azalpen memoria erantzi da, behar adinako aurrekontu horrendara lortutako da 6.630 lanpostuak enduz eta 6.085 lanpostu aldatuz. Bigarrena, alkateria eskumen eman zaio bere kargoaz baliatuz
nahi beste neurri hartzeko erabaki hau eraginkortasunez bete dabil. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jakiera emateko. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Buenos días a todas y a todos. Egunon guztioi. Jakingo duzuenez, legegintzaldi osoan borrokatu dugun gauza bat, eta izaten jarraituko da, izango da, lanpostuen kudeaketaren politika. Askotan esan dugu nolakoa izan behar duen karrera profesionala eta barneko sustapena udalaren barruan. Eta askotan kontu horri dagokio horren arabera, gobernu taldeak egindako proposamen askoren aurka bozkatu dugu. Izan ere, horrela, udaleko langileek ezin dute barne sustapenerako aukerarik izan. Esan bezala, ez dago barne sustapenik udal honetan, eta guretzat hori funtsezkoa da, baina existitzen ez denean, eta azpi taldeko aldaketarik egin ezin denean, arazo bat sortzen da, eta giza baliabideetako arduradunak hori ukatu du 2016ko uztaileko osoko bilkuran ikus daitekeen bezala. Bertan, esan zitzaigun, azpitaldeetarako sarbidea irekitzean barne sustapena bultzatzen zela. Arduradun teknikoak esaten du, azpitaldeko aldaketarik egiten ez denean, ez dago barne sustapenik. Beraz, ikusitako proposamen txostenetik, aitortzen da, azpitaldeko aldaketarik ez dagoenean, barne sustapena ez dela zehatza. Orain, geratzen den gauza bakarra da, giza baliabideetako arloak eta bereziki arduradun politikoak beste aurrera pauso bat ematea eta horrela agindua bete. Hau da, seriotasunez ezartzea karrera profesionala udaleko langileentzat. Askotan eskatu izan dugun bezala guk getxotik. Baina, langile buruak egindako txostenean emandako argudio horiek ukatzeaz gain, hau da, barne sustapentzat hartutako hori benetan ez dela erakusten da. Izan ere, ordainsari guztiak, ordainsari osagarriak aldatu beharko lirateke. Azaldu den bezala, osagarri horiek aldatu beharko lirateke, eta hori guztia eginda lanpostuen valorazio berria egin gabe, izan ere hori orain dela asko dago egiteke. Administrazioarekiko auzitegiak esaten du parte hartze politikoa gauzatzeko eskubidea ukatzen zaigula. Izan ere, gai zerrendan sartzeko eskatu genuen puntu bat sartzeko eta horrela euskaltegiko langileen ordainsariak parekatzeko. Orain ez dago aitzakiarik lanpostuen zerrenda horren valorazioa ez egiteko. Izan ere, eta esan dudan bezala, atezainei osagarri espezifikoa igo zaie, baina horretarako oraindik ez da egin dagokion valorazioa, eta hori horrela bada atezainentzat eta zaintzaileentzat ere, brigadako langileentzat, izan ere horiei ere igo zaie osagarri espezifikoa, suposa daiteke, alkateak bere garaian euskaltegiko irakaslei emandako erantzuna ikusita, gaizki gogoratzen ez badugu apirileko osoko bilkuran, uste dugu horientzat ere horrela izan ahalko zela. Izan ere, langilei erantzun koherenteak eman behar zaiela esan zuen alkateak. Eskerrik asko. Muchas gracias. Pasamos a la votación. Votos a favor de la propuesta. Nacionalistas y socialistas. Abstenciones. Partido Popular, Ciudadanos, Guguecho. Queda aprobada la propuesta y pasamos a la siguiente. Número 215. Propuesta de modificación de créditos de compromiso para los ejercicios 2018, 19 y 20, correspondientes a los proyectos Parque Manuel Gainza y Urbanización Avenida de Algorta, segunda fase. La propuesta de la comisión es la siguiente.
Visto el informe de la interventora general, acreditando que el importe acumulado de los créditos de compromiso en cada ejercicio no rebasa el 25% de los recursos ordinarios del último ejercicio liquidado, y teniendo en cuenta lo que dispone el artículo 22 de la norma foral 10/2003, presupuestaria de las entidades locales del territorio histórico de Vizcaya, y el artículo 8 de la norma municipal de ejecución presupuestaria, se propone al Pleno la sustitución de los créditos de compromiso vigentes para los proyectos Parking Manuel Gainza y Urbanización Avenida Algorta, segunda fase, para los siguientes proyectos que aparecen en la documentación. Josep Arregui. A dar explicación e informar sobre este punto y el siguiente porque están unidos realmente con el proyecto que viene detrás, ¿no? Como sabemos, los grupos políticos que conformamos el Gobierno, es decir, el Partido Socialista de Euskadi Ezkerra, el Partido Nacionalista Vasco y el Grupo Popular, firmamos un acuerdo en el que acordamos impulsar la ordenación de las zonas peatonales, tráfico y aparcamiento en el centro de Algorta. El objetivo perseguido es mejorar la movilidad, accesibilidad y seguridad de las personas y vehículos que transiten por esa zona. Akordio honen arabera, Telletxe Andrearekin eta Maias Andresenarekin. Andresena kalea personentzat atsegingarriago izateko, gero oinezko bihurtzea Euskal Herria kalearen zati bat Marian Sena eta Mestiren artekoa, eta laugarrena parking rotario bat egitea bertakoentzat eta bisitarientzat Algortan. Eta akordio honetara balimagatoz, bideragarritasun ekonomiko eta finantzieroko ikerketak parkingaren sustapenerako eta eraikuntzarako, herri lanak eginez, esan nahi zuen udalak 2,7 definitivo de todas las actuaciones. Diseinu bat egitea ekinbide guztietaz, eta kasuren batean ejekuzioa zere bai, eta lan ondorioz proposamen bat ekarri dugu, proposamenak doitzen dituena, horrela, bi proposamen aukera izango nuke 2018an lizitatzeko eta adjudikatzen hasteko errota etorbideko bigarren fasea. Hau da, Torren eta Mandria Andresena barren sartuta, hori da berritasuna, eta lizitatzea eta hastea Manuel Gainzako parkinaren eraikuntza. Izan ere, horrela, emaki da kontratu bat izatetik, pasatuko litzateke, obra kontratu lizitazio bat izatera, beste guztiak bezalako xea. Hori posible izan alizateko, orain ekarri ditugun kredituen doikuntza behar dugu, bere momentua maiatzean onartu ziren kredituak, eta gainera gehigarrizko bat ipine berke dugu 645.000 dauden kredituak. Horrela, aurreratuko ditugu parkinerako erekuntza denborak, espero dugu ia urtebetean aurreratuko direla, eta baita aparkaleku eskaintza askoz ere askatasun handiagoz egitea, bakarrik edularen menpe, ongo litzatekelako eta ez hirugarren esleidunen menpe, eta horrelak erraztasun handiago izango genuke bertako araupeko aparkalekuarekin kombinatzeko, eta udalak hartuko zuen ez eraikuntza urteko dirusarrerak ere izango genituzke. Lizitaziorako behar diren kreditu hauek guztira 3,9 milioi eurotakoak dira, 3,4 dira doitzen ditugunak lehen proposamen honetan, eta 645.000 gehigarrizko kreditu baterako ondoko proposamenen. Hortaz, zenbakiak nolabait zehazteko, kreditu hauek 4 urterakoak diren ezkero, obra hasteko inbertsioak 3,9 milioi eurotakoa da. Bestalde, eskatzen dugu, gainontzeko ekitaldietarako, ekintzetarako edo bigarren faserako kredituak doitzea ere eskatzen dugu. Guztira, 825.000 euro izango lirateke. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eduard Andrade.
Eskerrik asko, eta urte berrion mundu guztiari. Alderdi Popularra noski proposamenaren alde dago, Josebak esan duen bezala, akordio hori jeltzalekin, alderdi jeltzalearekin eta alderdi sozialistarekin, gaur algortan erdialdean egin den bermoldaketa obrarik handinetakoa izango baita. Bertako zirkulazioa, parkatzea eta irisgarritasuna hobetzea duelarik helburu. Dena dela, belarritatik ere tira egin behar diot gobernu taldeari, obrak ez delako nire ustez ondo kudeatzen ari, eta arazo handiak sortzen ari direlako lehen fasearen obren ondorioz. Esan beharra daukat, bestalde akordio horretan ere sartuta dagoela Sarriko Basoko eraikinen eraizketa, hor erekiko baitira parkalekuak, eta algortako, Manuel Gainzako lekunetara aldatu baitziren, eta behar bada Sarriko Basoko zauri hori istea ere beharrazkoa da, bertakoak molestatu besterik ez ditolako egiten, eta berria erekitzen denean, denontzako ona izango da. Kasu honetan, aparkalekuari dagokionez, noski gore alde ongora, eta azpimarratu nahi dut, kezkatuta gaudela, eta eskatzen digula gobernuari, pleguak ez direlako etorriko batzar honetara, eskatu nahi dugu parkin berri egin dadila aukera guztiekin, hau da pribatua izango bada, edo udalarena izango da hobeto esan da, ez da izango pribatu, orduan aukera guztiak izan ditzala, rotazioa, bertako entzako salmenta, alokera soziala, eta horrela ez gertatzeko antxokiko aparkalekuarekin gertatu dena. Han oso aukera gutxi daudelako. Horregatik pleguak egiten direnean, nahiko genuke, parkin hori, pentsatu hori dela zuen asmoa, irekita egon dadin aukera guztietara, ez dadin gertatu gero kontxo, orain bertakoek ezin dute zer erosi, edo beste horiek ezin dute ez dakitzer, ezin da, eta merzez, aukera guztiak eduki aurrean, eta kito besterik gabe, gu alde gaude. Kike prada? Guken, hasieran ez ginen konpromiso kreditu honen aldea gertu, orain esango ditugun arrazoiengatik eta orain ere ez gara alde agertuko. Gu irisgarritasunaren, jasangarritasunaren alde gaude, eta oinezkoentzako espazio irabaztearen alden neurrian, modu arrazionalean, eta gauzak ondo eginez. Arazoa da gauzak ondo egite honetan, ez da gaude ados proiektu hauekin, gure ustez, egia da, interes orokorrekoak direla, baina ez direla landu modu irekian. Adostasuna falta izan da, adostasun soziala eta politikoa, ez da aski hemen aipatu den gehiengoa izatea. Joseba Arregi esan du bezala, kontsentsua beste zerbait da, kontsentsua denen aratekoa. Eta aurkezten zaigun proiektu honek, noski bere gauza honak baditu, eta bere gauza ez hain honak, batez ere formen moduen, parte hartzeko moduan batez ere, gure ustez baditu, edo sortzen ditu hainbat kezka. Denok egunez, Avenida Algorta inguru horretan, ia 60 aparkaleku plaza desagertuko direla, eta ordainpeko aparkaleku bat egingo da. Trafiko arazoa handia daukagu Algortan, eta ez dugu konponbidere garbirik ikusten, hemen. Eta noski Pemusen gaia dugu. Gobernu taldeak aipatu du Pemuseko mugikortasuna hobetzea. Aurreko batzarrean esan genuen bezala, zuek zuen mugikortasun plana daukazue. Kasu honetan PPrekin adostua. Orain Pemusekin gaude, bokatuta dago, baina izatez, eta harrigarria da, egiten diren 27 diagnostiko proposamen artean sartzen da Algortako sartu irteera hobetzeko neurriak, eta Algortari buelta ematen ari gara. Ez dirudi serio horrela lan egiteak. Esaten dugun bezala, obrak baditu gauza honak, eta hoian alde gaude noski, baina horrela ez da lan egin, ez da serioa, mugikortasun jasangarri plan bat egitea, eta gero denon bizkarrean proiektu handia egitea. Trafikoarentzat, aparkalekoentzat, garrantzi handia duena, hemen dauden neurri batzuk, herri kontsultatik ataratakoak, trafikoa eta sartu irteera hobetzeko neurriak. Orain, honekin,
Esaten dugun bezala, eta Andradak esan duenari jarraituz, berak aipatu du zirkulazioa eta aparkatzea hobetzea. Bueno, oinezkoen mugikortasunak badirudi hobetuko dela. Zirkulazioa eta aparkatzea, ez. Eta aldaketa honen azpien dauden ikerlanek erakusten dute kolapsotik oso gertu dagoela. PEMUSeko dokumentu horretan, esaten da, aztertuko dira neurri batzuk, zati horietako jarioa edo trafiko jarioa hobetzeko. Adibidez, abiadura murriztua, eta seguraski oraindik murriztuagoa izan beharko luke. Gu behintzat 30ko abiaduraren alde gaude, eta gutxiagoaren alde ere bai, lekuietan. Oran zen horri hartuko da. Mari Andresenako semaforoa ikerlan horretan aipatzen dena? Bueno, hitz gutxitan, ez zaigu modu egokia iruditzen, honelako obra bati heltzeko, PEMUS badagoelarik tartean, eta horregatik ez genuen bozkatu alde aurrekoan, eta horrengoan ere berdin egingo dugu. Inork ez baldin badu eskatzen, bozketara pasatuko ginateke. Beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, guk getxo beraz onetsita geratzen da proposamena, eta hurrengora pasatzen gara. 217. puntuan, Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoaren aldatzearen proposamena 2016-2019 aldia. Parkatu. Bai, 216. puntua, parkatu. Gehigarrizko kreditua ematea honesteko proposamena Manuel Gainza Parkeko lurpeko aparkaleko bateko eraikuntzeko. Batzordearen proposamena hau da. Honesteak gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2017-2016 zenbatekoa, 655.000 euro duela aurrekontu partidua lotuta dagoen, eta bertan agertzen da nondik ateratzen da. Inork ez baldin badu eskatzen, bai, ez? Bale. Bozketara pasatuko gineteke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos, eta abstentzioak guk getxoren aldetik beraz onetsita geratzen da puntua. Orain bai, Kike Prada. Bai, eskerrik asko. Bueno, gure botuaren azalpena egin nahiko genuke. Jakina, lehenago esan duganetik pixka bat aparte, proposamen honetan, badago alderdi garrantzitsu bat, parkinaren kudeaketa. Nahi delako kudeaketa publikoa izatea, eta hori guri garrantzitsua iruditzen zaigu, horregatik abstenitu gara, eskerrik asko. Zuri, beraz, orain bai, 217. puntuan Getxoko udaleko eta erakunde autonomoetako diru laguntzen plan estrategikoa aldatzeko proposamena 2016-2019 aldia. Batzordearen proposamena hau da. Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa 2016-2019 aldia izeneko dokumentu aldatzea 16. kirol sustatzea dagokionez zetasun hauekin. Albertek jartzen dau zer ipinten dauen eta zer adieraziko dauen. Aldaketako proposamen edukian 16. hildo estrategikoaren fitxa barria sartzen da planari erantzia aurreko proposamenari jarraikia aldatua eta proposamen honek erantzkin gisa ipintzen da. Erabaki hau eta erantzkina argitaratzeko aginduko da 9. hildo estrategikoaren fitxa berria Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. Erabaki hau da larro guztiei eta beraren mendeko erakunde autonomoi jakinaraztea. Santiago Sainz. Ezaguna da, oso ezaguna, esango nuke, gure udal taldearen jarrera, subentzio edo diru laguntza planarekin, ez gaude ados, gauza batzuekin, adibidez, presoak bizitatzera joateko laguntzen kontra gaude, eta horregatik guztiaren kontra bozkatuko dugu. Eduardo Andrade, eskerrik asko, alkate jauna. Nik benetan asko sentitzen dut.
plan estrategikoa aldatzeko aldaketa guztiak ez izatea helburu hori, presoentzako bisitaldintzako laguntzak entzea, eztabaida handia egon zen bera momentuan, nik uste plan estrategikoak aukera asko ematen dizkigula, baina hortxe dago presoen familientzako laguntzak, eta ikusten dut gobernu taldeak ez dituela kendu nahi izaten, askotan ekartze ditu aldaketa proposamenak, baina hau ez, eta berbadak guk barriro planteatu beharko dugu, eta espero dugu beste taldeok eduki hau alizete aukera plan honetan lan egiteko, uste dudalako, ona delako herriarentzat. Rikolaso? Egiten den proposamen aldaketa proposamenean. Alde batetik 3 arrisku aipatuko ditut eta beste 3 proposamena. Lehenengo arriskua, ikusten dugu egiten den proposamena ez dela aurkeztu Getxo Kirolak Erakundearen Kontseilu Azterkarian. Bere ustegabeko gerenteak aurkeztu du. Eta horrek harritu egiten gaitu. Plan estrategikoak aldatzeko proposamena ustegabeko gerenteak egin izateak harritu egiten gaitu. Proposamenak honela dio, berak idatzita. Getxo Kirolak tokiko organismo autonomoak adierazten du aldatu beharra dagoela indarrean dagoen plan estrategikoa eta ildo estrategiko nominatibo berria ireki beharra dagoela eta jarraitzen du, ezta? Eta hori iruditzen zaigu harrigarria. Pasaren asteko Getxoko Kirolak izan genuen Kontseilu Azterkarian honi buruzko aipamenik ezela egin. Eta hemen daukagu aldaketa proposamen bat. Bigarren arriskua. Diru laguntza konkretu bat emateko plan estrategikoa aldatzeak ez du zentzu hundirik gure ustez. Aldrebezkoa izan beharko litzateke bidea. Hartu den bidetik joan da plan estrategikoaren zentzua aldatzen ari da. Eta irakurriko dut gaztelaniaz honetaz legea dinoena. Según la exposición de motivo diru laguntzen legearen helburuen arabera eta kudeaketaren diru laguntzen kudeaketaren kudeaketa hobetzeko sartu behar da lotura bat diru laguntzaren bitartez nahi den helburuaren eta kosten artean. Horrela bakarrik egokitu gaitezkelako behar publikoak diru laguntza horien bitartez dauden diru sarrerekin, beren sorrera baino lehenago eta urtean hitzetan. Kasu konkretu honetan, honelakorik ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten. Argi dago diru laguntza nominatibo bat eman nahi dela edo eman nahi duzuela kasu honetan, eta horretarako plan estrategikoa aldatu egiten da. Aldrebezko bidea egiten da. Eta horrek, eta 3. arriskua. 3. arriskua aurreko biekin lotuta dago. Erabakiak atzamarraz hartzeko arriskua. Eta gu, emakumeen kirolaren alde gaude, arrauna gustatzen jaku, baina erabakiak atzamarrez hartzeko arriskua ekiditu behar da. Horregatik egin nahi ditu 3 proposamen. Alde batetik, lehenengoa, organismo autonomoen kontseilu azterkariak indartu behar dira. Kasu honetan, Getxo Kirolak erakundearen kontseilua indartu behar da, kontseilu artezkaria. Bigarrena, plan estrategikoak egin behar diren moduan, egin behar dira. Hau da, helburuetatik ekintzetara, eta ez aldrebez. Eta 3. Gure ustez, diru laguntza nominatiboak denborarekin murrizten joan behar da. Hori besterik ez da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, bai, Álvaro González. Bueno, no sé si... Ez dakit, Enrique Olasok aldatu nahi ote dizkidan gure ahalmenak. Plan estrategikoa udalbatzar honen eskumena da, horregatik ez da eraman kontseilu artezkari dira. Bigarrenik,
Kontseiluari jakinaraziko zaio, tramitazio egiten denean, baina lehendabizi zuzkitu beharra dago, eta horren eskumena udalbatzar honek dauka. Bigarrenetik, berak esan du alderantzi zein behar direla, ez dakit oso ondo zein den. Nola da beste formula hori, plan estrategiko bat egiteko, eta gero hirugarrenik, plan estrategikoa, abiapuntu politikoa da, baina irizpide teknikoekin garatzen da, orduanik ez dakit nondik nora joan behar duen, teknikoek zehazten dute haien garapena, bereekin itzen beharko duzu. Besterik ezin dizut esan. Eta azkenik eta bukatzeko, biztan da, diru laguntza nominatiboak itxura dutela, atzamarraz egindakoak direla, baina motivazio tekniko nahikoa daukate, udalbatzarrak erabakitzen ditu, eta danak horrela hartzen dira. Hala, denon artean erabakitzen dugu. Orduan ez dut ikusten ze irizpide den hori, atzamarrez egiteko hori. Motivazio tekniko bat dago, zuribide politiko eta tekniko bat dago. Eta udalbatzar hau soberanoa da, erabaki horiek hartzeko, nahi duen beste edozein erabaki hartzeko. Zuk horrela ditu nahi lemezu, ongi, nik uste dut ez dela horrela. Erriko Laso? Ez, lehen irakurri dut, baina oso argi geratzen da proposamenak getxo kirolak egiten duela. Ez, hau da, persona batek sinatzen du. Baina, irakurtzen badugu, txosten honen bitartez, getxoko kirolak tokiko organismo autonomeak adirazten du. Oso argi geratzen da nork adirazten duen. Sinatu egiten du persona batek. Baina adierazi eta proposamenaren aldaketaren izena jartzen duena da getxo kirolak tokiko organismo autonomoak adirazten du. Sinadura eta proposamena leku beretik ez doaz. Eta hau, nik suposatzen dut, holan idatzita badago, esan nahi izango duela, getxo kirolak organismo autonomoak erabaki hori hartu duela, proposamen aldaketa hau berak proposatzen duela. Eta ez da holan izan. Guk bakarrik esaten dugu, holan izan beharko litzateke. Hemen testuan agertzen den moduan. Eta kezkatu egiten gaitu, segatik ez den izan. Dino, testo berak adirazten du hori. Eta zer dago atzean? Argi dago zer dagoen, hau da, plan estrategikoak egin behar dira eta goiti bera egin behar dira, eta lehenengo helburu batzuk jarri behar dira, nahi dugula bultzatu emakumeen kirola, jar dezagun, eta gero etorriko dira, Bestela ze gertatukoa, edo ze gertatzeko arriskua dago, pasan egunean gertatu zena, batek esan aldu, niri interesatzen zait, edo oso ondo deritzot gai hau. Eta gustatzen zait kirol hau, bultzatuko dugu kirol hori, baina hori da uste personala, eta hemen ez gatoz uste personalak adierazten. Gatoz, adostasun orokorrak bilatzen eta plan estrategiko orokor bat sortzen. Eta egin behar badira aldaketak egin ditzagun, baina planetan egin ditzagun aldaketak, eta behar diren erakundeak, eta kasu honetan kirol erakundea gorena izatez zein da. Bakarrik irakurriko dut, 5. artikuluan jartzen duena, kontseilu azterkariak zer egin behar du getxo kirolak erakundean. Kontseilu artezkaria da organo gorena, eta bere esku daude erakundearen gobernua zein kudeaketa. Eta suposatzen dut ere, proposamenak egitea ere bere esku dagoela. Eta bakarrik esan nahi dut, gerentearen esku dagoela 18. artikulan agertzen diren puntuak eta hori direla bere eginkizunak. Eta bere eginkizunaen artean ez da agertzen plan estrategiko aldaketa proposamenak egitea. Esker, Inazio Uriarte. Horregatik eta ben, eskerrik asko alkatea ona urte berri on guztioi. Bueno, yo la verdad es que... Nik udalbatzar honetarako
asmoa neukan inori ezer entzuteko, eta denok lasai egoteko, eta aurrera jarraitzeko, jaiekin, eta gauzak normaltasunez kudeatzeko, baina getxoko guk deskolokatu egiten ditu proposamenak eta edukia. 217. Plan estrategikoa aldatzeko, 2017-2019 menpeko organismoak. 217, eta oso garbi esaten du. Hazienda, kontu eta proposamenez, udalbatzarrera honako hau eskartzen da. Noski, ogasun zinegotziak sinatzen du eta udalbatzarrera ekartzen du, beradak duelako eskumena eta bozkatu zuelako plan estrategikoaren alde, noski, udalbatzarrek bakarrik aldatu dezake aukera egon ziteken halako zenbaki bateraino udal gobernuak bakarrik aldatzeko, baina erabaki zen udalbatzarrak erabakiko zuela eta udalbatzarrak dauka eskumena diru laguntzan nominatiboak emateko, legeari jarraitu zorratarako noski gehiengoak behar dira, hemen bezala. Plan estrategikoak gehiengo batek onartu zuen, eta, bueno, guk getxo kontragertu zen behar momentuen, eta horren berriro kontragertzen da. Kasu honetan, udalerri honetako elkarte batzuentzako diru laguntzen kontra. Hori etengabe egiten duzue. Beti ere, kultura, gizarte eta kirol alorreko elkarteentzako diru laguntzen kontra egoten zarete. Baina udalak badu legeak babestutako erreminta bat horretarako, baina zuek kontra ez daudete. Hau, ogasun batzordetik dator, ez getxo kirolaren aldetik. Zerbait baldin baduzu esateko, joan zaitezte batzar artezkari horretara, hau udalbatzarraren ekimena da. Eta ogasun batzordearen proposamena da, gainontzeko guztia, nahi duzun guztia, baina endredatzeko bestarrik ez. Deslo gauza egiazkoak eta koherentek esateko, ez, endredatzeko, bai, garbi esaten dut, endredatzeko bai, gauza egiazkoak eta koherenteak, ez. Eskerrik asko. Enrique Olaso, azkeneko txanda. Bueno, proposamenak egin genituen, eta ez dira ondo ikusten. Bakarrik, guk ez dugu esaten hemendik ez dela pasatu behar, eta hemen ez dela erabaki behar. Noski plan estrategiko aldaketak hemen erabaki behar dira. Baina nondik ekartzen dira, zelan ekartzen dira, inkluso egon gaitezkea doz proposamenarekin. Zuk esaten duzu kontra gaudela, ez, begira, ez dugu kontrako botorik emango. Orduan, zu jartzen duzu gure hitzetan esaten ez duguna eta kokatzen gaituzu, guk aipatu ditugu, 3 arrisku eta 3 proposamen, epe luzera. Eta pentsatzen dugu hortik jo behar dela, eta horrek ematen dio udaletxe honi gardentasun gehiago eta erabaki sendoagoak hartzeko bide bat. Eta proposamen hori egin nahi dugu. Ez aizue gustatzen? Bale, beste baten egingo dugu, baina saiatuko gara esan duguna. Azterkagaritza kontseiluak indartzen. Saiatuko gara laguntza nominatiboak murrizten. Eta saiatuko gara, azken finean, demokrazia sistema hobetzen eta arriskuak ekiditzen. Eskerrik asko, beste norbaitek, bestela bosketara pasatuko gineteke, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos aurka, Alderdi Popularra, bai, boska asaltzeko, aurkoa, barkatu, aurka. Beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta urrengora pasten gara, 218. puntuan, Getxo Kirolak tokiko erakundeari behar duen kreditua sustitzea, diru laguntza Getxo Arriluze Arrauntaldea Kirol taldearen izenean eman dezan emakumezkoen traineru baten hornikuntzarako kreditu gehigarria onartzeko proposamena. Eskerrik jauna. Batzordearen proposamen hau da, onestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2017ko 54 zenbatekoa, 30.000 eta 200 euro deuena. Bertan agertzen dire, ze partidatik atzaratzen doan diru eta zetarako da. Eduardo Andrade. Alderdi Popularrak alde bozkatuko du hain zuzen ere
Getxo Arriluzea Arraun Kirol taldeari diru laguntza hori ematearen alde agertuko da. Gure ustez garrantzitsua da kirol femeninoa sustatzea eta espero dugu Laister horiek Arraunean ikustea Lakontzan. Jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk Getxo, beraz onetsita geratzen da proposamena. Eta urrengo puntura pasatzen gara, hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruaren barruan 219. puntua, Getxoko udaleko tokiko gobernu batzarrak 2018ko abuztuaren 14an harturiko 675 zenbakidun akordioa deusestetzat jotzeko proposamena. Batzordaren proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa, Lucila Canibel Txirapozu Andreak Nanimar Bista Eselen izen eta ordezkaritzan 2017ko irailaren 13an eta 2017ko urriaren 17an aurkeztu zituen alegazioak deseustatzea. Administrazio orokorreko teknikariaren 2017ko abenduaren 15ko txostena jasotako zioak oinarri hartuta. Bigarrena, Toki gobernu batzarra 2008ko urriaren 14an hartutako 375. erabakia desustea dela adieraztea. Izan ere, administrazio publikoaren administrazio prozedura erkidari buruzko urriaren 1-2015 legearen 47F artikuluan esarritako deseustasun kausa da. Zehazki hau dio hitzez. Lehenengoa, Miguel Rodríguez Zigarran jaunari Agortako Herribera kaleko 35ko erekina birgaitzeko obra lehenengo sekupatzeko lizentzia ematea. Obra horiek alkatezaren 1995ko ekainaren 22ko 2006 dekretuaren bidez emandako obra lizentziaren babespean egin dira. Bigarrena, ekonomia arloak likidazio egokia egingo du, kontuan izan tokiko gobernu batzarra hartutako irizpideen arabera, aplikatu kontua. Hirugarrena, erabaki honen berri, batzorde juridikoari, Euskadiko Aholku Batzorde Juridikoari buruzko azaroaren 24/9/2004ko legearen 30.2 artikuluan zetatutakoa betez, baita Bizkaiko Foru Aldundiko kultur ordarearen zerbitzuari ere. Laugarrena, erabaki hau interes duenei jakinaraztea jarri ditzaketen errekurtsoak adieraztita. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, Alderdi Popularrak alde bozkatuko du, hain zuzen ere proposamen honen alde. Gobernu taldeak hartutako erabaki honen alde dago Alderdi Popularra algortako eraikin horri dagokionez, baina guretzat ez da nahikoa gobernu taldeak proposatzen duen. Ustez ez da nahikoa, zehazki norbaitek udalera jo duelako, udal artxibora etorri delako, espediente bat hartu duelako, aldatzeko gai izan delako, eta beste bat sartzeko ondoren, eta horrek ez dauka zerikusirik hasierakoarekin, eta horrek kezkatzen gaitu, eta asko kezkatzen gaitu horregatik, proposatuko genuke salaketa soila egiteaz gain, gobernu taldeak dakoa, hau da, alkateak fiskaltzari egin dio salaketa, baina guk proposatzen duguna da kereila bat aurkeztea, eta guk uste dugu kereila bat aurkeztu behar dugula gai honetan esku hartu duten pertsona guztien aurka. Guretzat desberdintasun handiak daudelako kereila eta salaketa soilaren artean. Salaketa soila ondo dago, bai, baina guk uste dugu aurrera egin behar dugula. Desberdintasun nagusia da, kereila prozeduraren parte dela eta prozedura penalaren parte bagara, susta dezakegu, froga proposa dezakegu, segimendua egin dezakegu, eta bestelako urratsak eman ahal ditugu, eta horrela gaia konpontzeko gai izan gara. Eta zer gertatzen da gobernu taldeak egindako salaketa formalarekin? Horrek esan nahi du, fiskaltzak kontua aztertuko duela, aurkeztutako dokumentuak ikusiko dituela, froga existitzen den ikusiko du, lan sama aztertuko da, gaiaren bilakaera aukerak aztertuko ditu, beste inabardura batzuk aztertuko ditu, eta fiskaltzak egin dezakena da kontua artxibatu, eta kezkatzen gaitu horrek, bai,
fiskalak esan alduelako, denborarik ez duela, eta fiskaltzaren gai hori ez dela interesgarria, oraindik ez delako ekintza penala abiarazi, eta agian horregatik hain zuzen pentsa dezake ez dela interesgarria, eta artxiba dezake. Beraz, artxibatzen badu, ezingo dugu ezer gehiago egin, eta kezkatzen gaitu, niretzat, kezkagarria da. Adibidez, norbait badator gure etxera, zerbait lapurtzen badigu, dokumentuak faltsutzen, azkenean guk kereila bat aurkeztuko genuke, abokatu bat bilatuko genuke, eta horrela saiatu edo epaitegiak hori azter zezan, eta horrela ahalik eta ondorio gehien izan zitzan. Prozeduran aurkezten ez bagara eta kereila bat aurkezten ez badugu, eman dezake gobernu taldeak ez daukala interesik gaiaren funtsa aztertzeko eta ezagutzeko, eta nik uste dut horren inguruan ezin dugula zalantzarik sortu. Beraz, horretarako kereila bat aurkez genezake. Horrez gain, kezkatzen gaitu, guk impotentzia sentsazioa daukagulako eraikuntza hori, eta auzokide batzuei esker, ikusi dutelako Portu Zaharrean egin dena ez zela proiektuan jasota zegoena, faltsutasuna aurkitu ahal izan dugu, baina ez dakigu getxoko beste eraikuntza batzuetan horrelako modus operandia baliatu den. Hemen, tokiko batzordean gauza asko aztertzen dira, eta gero 5 urteko edo 10 urteko epean egiten da. Baina ez dakigu orain egin dena hasieran onartu zena den. Nik uste dut beti egin dela ondo, baina 12 urtez egon naiz hemen, eta ez zait inoiz bururatu proiektuan hasieran jasota zegoena amaieran egindakoarekin alderatzea. Ez genuen imaginatzen norbait ona etorriko zenik eta proiektuan zegoena aldatuko zuenik. Kezkatzen gaitu impotentzia sentitzen dugulako, eta horrela ziurgabetasuna sentitzen dugulako, eta pentsatzen duguna. Egin dena proiektuan jasota zegoena zen? Bai, suposatzen dugu, orain arte horrela izan delako, baina zalantza sortzen digu, eta horrek eskatzen gaitu. Azkenik, gure artxiboaren egoera salatu behar dugu baita ere. Pentsatu behar dugu nola berrikusi behar dugun artxiboa. Udal artxiboaren funtzionamendua oso ona da, baina eskazia handiak ditu, segurtasunari dagokionez atzo batzuk komentatu genituen, eta gero ez dakigu zeintzuk diren bertan dauden dokumentuak artxibora zoazenean, espediente bat ematen dizute, eta soilik apuntatzen dute nork hartzen duen, baina ez daude foliatuta, eta edozein prozedura judizialean foliatu behar ditu organo judizialak. Ez dago aurkibiderik, hau da, ez dakigu zeintzuk diren aurkeztutako dokumentuak. Beraz, hau beste leku batean eta beste goera batean gertatu daiteke. Hortaz, uste dugu egoera larria izan dela udalean, eta horregatik hausnartu behar dugula artxiboaren egoeraren inguruan. Hau da, hausnartu behar dugu nola kudeatu eta nola arautu behar den artxiboa, eta ez sarbidea ondo dagoelako, baizik eta bertan dauden dokumentuak bertan mantentzea eta beti izatea berdinak espedienteetan. Horregatik guztiagatik berriz ere esaten dut, alkateak kereila bat aurkeztu beharko lukeela, korporazio osoaren izenean. Nik ez dut uste hori bozkatu behar denik, baina nik uste dut egin beharko liratekeela denok zalantzarik ez izateko, eta mundu guztiak ikusteko udalak jakin nahi duela gertatu duena, eta aurreko egunean gobernu taldeak azaldu zigunean esan zen bezala, nik uste dut 2 edo 3 pertsona bakarrik izan dezaketela interesa plano hori aldatzeko. Eraikuntza batean gauza bat egingo dela esaten bada, eta gero beste bat esaten bada, interesdunak argi dago nortzuk izan daitezkeen. Beraz, erreza da horien adierazpenak eskatzea. Espero dut dana konpontzea, eta azkenik barkatu luzatu naizelako, baina uste dut larria dela. Legezkotasunaren auziari dagokionez, aipatu da legezkotasunaren kontua, baina arazoa da urte asko behar direla horretarako. Nik uste dut garrantzitsua dela aktan jasotzea gure alderdi popularrak borrokatuko duela legezkotasun horren arloan. Nik uste dut ezin dela legeztatu eta ezin dela legeztatzeko aukerarik eman. Izan ere, udala aurka agertu behar da. Obra horiek baimenik gabe egin dira, eta gure aukera izan behar da obra horiek eraistea, eta berriz egingo dugu lehiak, eta bestela zein izango da gure irudia.
7, bai, me queda, hago 7. Vale. 7 minutu egingo ditut. Zein izango lirateke gure irudia bestela, egindako guztiaren ostean baimenduko genu eraikuntza hori zegoen bezala mantentzea. Nik uste dut ezin dela legeztatu eta nik nahi dut hori aktan jasotzea, ondorengo zinegotzie jakin dezaten gertatu zena eta ikus dezaten eraitzi behar dela gaizki egin dena eta ezin dugula aukerarik eman hori berriz eraikitzeko eta hori legeztatzeko. Mila esker alkate jauna. Kike Prada. Puntu honetan, lehenik eta behin, esan nahi dugu, batzorde juridikoak beharrezkotzat jotzen duela lizentzia hori deseusatzea eta obra horiek baliogabetzea. Kontua argi dago, ez dago konturik. Eta begibistakoa da, guk horren alde dagoela, proposamenaren alde dagoela, baina noski. Kontua oso larria da, eta hori gauza txiki bat baino ez da. Egitatea oso larria izan da, gertatutakoa oso larria izan da, eta kezkagarria ere bai. Guk ez daukagu zalantzarik denontzat dela kezkagarria eta larria, ez dago zalantzarik, esan bezala, baina puntu honetara helduta, uste dugu, gauza batzuk egin behar ditugula. Galdera asko daude horren inguruan. Hala? Gai honen berri izan genuen joan den asteko batzordean, batzuk egon dira oporretan, jaiegunak egon dira artean, eta denbora gutxi izan dugu. Guketik saiatu gara kudeatzen eta jabearekin hitz egiten bere iritzia ezagutzeko. Jabeak esaten du udaleko planoak hartu dituela kontuan eta horietara eutsi dela, horiei heldu diela obra egiteko, baina guk uste dugu egoera honetan neurriak hartu behar direla. Beraz, ondorengo datetan uste dugu gobernu taldeak hitz egin beharko duela salpenak eman gai honen inguruan. Hau da, zein izan den egindako ikerketa, barne ikerketa egin den, zeintzuk izan diren hartutako neurriak, zeintzuk hartuko direnak. Aldundiak baimendutako obra asko egikaritu dira, berrikusi dira eta egiaztatu dira, baina zalantza asko daude, hau gertatu da iraganean eta ez gara enteratu. Garrantzitsuena da neurriak hartzea berriz gerta ez dadin, eta nik uste dut horretan ados gaudela. Horrez gain, erakundeen erantzukizuna ere badago hor. Hau da, dokumentuak zaindu behar direla eta ageria da akatsak egon direla eta zuzendu behar direla hartuko diren neurrietan. Eta behartuta gaude hori egitera. Horrez gain, aldundiko arduradunak ere badauka bere erantzukizuna izan ere, baimenak ematen dituztenean, agian ez daukate berrikuspena ofizioz, bai egiten dute hori udalek obra amaierako txosten horrekin, baina kasu hau ez da onargarria. 1985koa da baimena, 2007an berriro eman zen, egikaritu zen, eta 20 urte pasa dira lehenengo lizentziatik eta orain egoera honetan gaude. Egia esan, egitatea larria da, esan bezala, kezkagarria da denontzat, ziur gaude, eta espero dugu hori, esandakoa aurrerantzean azalpen bat ematea, hartuko diren eta hartu diren neurrien inguruan, eta ez bakarrik salaketari edo balizko kereia horri dagokionez, baizik eta hartuko diren neurrien inguruan egingo dena berriz gerta ez dadin, ez daukat zalantzarik, neurriak hartuko direla. Eta aipatu dugunaren arabera, hau da, artezkaritza batzar emandako informazioari dagokionez, dokumentu batzuk entregatu ziren, eta ikus dezakegu horietan, kontu hori, orain dela urtebete, jadanik oso argi zegoela gertatu zena. Eta une hau aprobetxatu nahi dugu, artezkaritza batzen funtsarik eza salatzeko, ez dago gai garrantzitsurik, gai asko aurkezten zaizkigu, mahai gainean daude, osoko bilkunan aipatzen dira, batzetan aztertu dira jadanik, eta gaien inguruko informazioa batzuetan gehiegi da berehala ematen
berehala ematen zaigulako, edo denbora gutxi daukagula hori aztertzeko, edo berandu egin ematen zaigulako informazio hori. Beste norbaitek, Joseba Arregi. Non berriro, bueno. Lehenik eta behin, argitzearren, esan nahi dugu udal artxiboak ez daukala, zer ikusirik kontu honekin. Udal artxibora espediente bat heltzen da behin amaituta eta denbora igarota. Beraz, espediente hori ez dago amaituta, beraz irigintza artxiboaren erantzukizuna da, eta ez udal artxiboarena. Beraz, esan nahi dut, hori ez dela horrela. Udal artxiboaren kudeaketarekin ez dauka zer ikusirik. Bigarrenik, eta testu inguruan kokatzearren, 2013an, irigintzako alkatearen aholkulariak eta nik izandako bilera batean, auzokideekin, atera zen, auzokide horiek anomalia batzuk ikusten zituztela eremu horrekin lotutako espediente batzuetan, eta horietako bat hauze zen. Eskatu genien mesedez idatziz adierazteko zeintzuk ziren euren ustez, egokiak ziren gaiak edo zalantzak sortzen zizkieten gaiak horiek berrikuste aldera. Aktak egin ziren, eta horren ostean, logikoki, arloko arduradunak, zinegotzi arduradunak, unitate buruari eskatu zion, irigintza disiplinako teknikariari eskatu zion, txostena berrikusteko, eta hori egin zen. Ikerketa hori, esan beharra dago, esela erreza esan, espediente hori zenbait zaietatik pasatu zela, eta zenbait kontu zeuden bertan, jaraunspenak, kontu familiarrak, eta bar, eta oso erraza da esatea gauzak gaizki egin direla, baina esan beharra dago gauza batzuk udalaz gaindikoak dira, adibidez jaraunspenak esan bezala. Eta noski, espediente horren iraungipena adierazi behar zen, agian bai, garai horretan, eta heldu zen 3. parte bat, obra egin zuena, eta ematen zuen dana ondo zegoela eginda, eta espedientearekin bat zetorrela. Baina ikerketa lan hori zailak egin du, eta zailak berak antzeman du anomaliaren bat egon badagoela dokumentazio horretan, hain zuzen ere, obra amaierako dokumentazioan, eta hori jaso du unitatearen arkitekto arduradunak txostenean, eta hortik aurrera ez dugu bat ere itxaron, eta esan genuen ikerketa ireki behar da, barkatu, espediente bat ireki behar da, horrela ondori estatualizateko eta anomalia zuzentzeko. Baina irigintza ikuspuntutik oso erraza da, hori askotan gertatzen da, legezkotasun urbanistikoa edo irigintza legezkotasuna lehengoratzea, baina kasu honetan komplikatzen da, eremu hori babestua delako, eta horretarako Eusko Jaurlaritzaren zail egokiak baimendu behar du, baina prozedura hori ohikoa da. Hala, gure udalerrian behaketa maila handia daukagu, auzokide behaketa asko egiten dutelako, eta zuek defendatzen duzue auzokideen parte hartzea, eta hauze da adibide bat, auzokideek hausnarketa bat egin dute, kesa bat aurkeztu dute, eta udalak hori kudeatu du prozedura konplexu batean. Izan ere, egintza irmo bat bukatu da, kontsultatu da juridikoki, udaleko juridikoen aholkularitza hartu da kontuan, gero, proposamena, hau da, nulitatea aitortzeko prozedura burutzen da, eta azkenean prozedura izten da. Administrazioaren barruan, denbora hori, ekepe horik zalantzan jar daitezke, baina bestea egin behar den bezala egin da. Nik uste dut errespetatu behar dela, eta izapide hori irekitzea ondorioztatu aurretik. Nik uste dut ezer legeztatu ezin dela esateak ez daukala zentzurik, ez dela zorrotza, ez da funtsezkoa ere irigintza prozeduraren arloari dagokionez. Beraz, espedientea argituta dago, espediente berriak irekiko ditugu, eta Alderdi Popularrak proposatzen duen kereiari dagokionez, bai argazkian oso ondo geratzen da, baina niretzat ez da egokia, ez daukazue konfiantzarik fiskaltzarengat, zuek uste duzue guk gehiago egin dezakegula fiskaltzako baino?
Gure ustez hori ez da egokia, baina ez dugula ikusten gobernu bezala, baizik eta juridikoki esaten digute hori ez dela gomendagarria. Eta bide egokia jarraitu dugula, hau da, fiskaltzari egitate guztiak aurkestea argi eta garbi dokumentazioarekin, eta horrela fiskaltzak dagozkion erabakiak hartuko ditu, horretarako baliabideak dituelako. Eta artxibo orokorrari dagokionez, ez naiz horretan sartuko, niri ez dagoki dalako, baina gero eta gehiago registratzen da dena digitalki eta konplexuagoa da. Aldundiak baimen hau eman zuenean, 2 espediente ziren eta zorionez, hau gaur egun ez da gertatzen. Baimena, lizentzia emakidaren espedientearen barruan sartzen da, beraz orain dela urte asko hori ezin da gertatu. Eta araudi zehatz batek arautzen du espediente hori. Eta guk getxok esandakoari dagokionez, beti dago kontu bera, hemen ez dagoela denborarik, beranduegi gabiltzala. Nik uste dut ezagutzarik eza daukazuela prozedura administratiboaren inguruan nahazten duzue politika eta prozedura administratiboa nahi duzuenean. Eta entzun dut, zorroztasuna eskatzen dela aurreko puntuan, diru laguntzen plan estrategikoari dagokionez, alde administratiboa. Jakin behar dugu non bukatzen den politikoa eta non hasten den administratiboa, eta hementxe hori da kasua, eta epeak dira legez esarritakoak. Eta askotan horiek baino gehiago. Informazio batzordeak askotan aurreratzen dira, eta 10 egun baino gehiago izaten dituzue, aztertzeko eta politikoki nahi duzuena egiteko. Gainera, hortik aurrera zalantzak badaude, epeak askoz luzeagoak dira aurkatzeko. Eta besterik gabe, niretzat tamalgarria da batzordeetan informazioa emateko egiten dugun esfortzua eta alderdien beharrak asetzeko egiten dugun esfortzua politikoki eta administratiboki funtsik gabeko zerbait izatea zuentzat. Horrela, pentsa dezakegu, agian ez duela pena merezi egiten dugun alegina eta egiten dugun esfortzua. Gracias, señor alcalde. Pues Joseba... Eskerrik asko alkate jauna, artxiboari dagokionez, Joseba, atxoko informazio batzordean azaldu zen, nik hori pentsatu nuen udal artxiboan egin zela niretzat, kezkagarria izango litzateke artxiboa zure etxeko armairuan egotean ikuste dut, artxibo orokorrean zegoela, baina zure etxean bazegoen, are kezkagarriagoa da, asko zerrezagoa izango delako azaltzea nola norbait bertara sartu zen eta dokumentua hartu zuen eta beste batekin ordeztu zuen, eta arazoa bera izaten jarraitzen du. Ez daude foliatuta, artxiboak ez dago aurkibiderik, jendeak jakiteko 50 orrialde daudela eta bat falta bada, hori jakiteko eta aldatzen bada jakin dezagun ez daukalako zigilurik eta ez dagoelako zenbakituta, baina kezkagarria da, bai, Josebak, zuk esaten duzu ez daukala hainbesteko garrantzirik, bai, auzokideak esatu ziren, idatziz esateko eskatu genien, baina herritarrek ez badute idatziz jasotzen, nola jakin dezakegu ez dela gehiago gertatzen, nola jakin dezakegu egikaritzen ari diren proiektuak direla onartu zinenak eta orain dela urte batzuk ikusi genituenak onartu ziren eta azkenean eraikitzen da, ez daukagu ziurtasunik zure etxean planoak aldatzen badiren, niretzat ziur gabetasunik eza sortzen ari zara. Joseba, hau ez da arazo administratibo soia, norbaitek zerbait eraiki duela antolamendutik kanpo, baimendutakoa baino gehiago eraiki duela, bai, hori ere, bada, baina kasu honetan, erdibidean, baimendutakoaren eta egitaritutakoaren artean, dokumentuak aldatu dira, artxiboan jendea joan da, planoa kendu du, plano bat sartu du, eta horrela jendeak begiratu duenean ikusi du, bai, proiektu hau izan zen onartu zena, baina ez da horrela izan, ez da izapide hutsa izan, ez da hori aldaketa bat egon da, dokumentu bat aldatu da, eta hori oso larria da. Guk esaten dugu ez dela legeztatu eta ez dela legeztatu behar, eta egingo bada, zein izango da gure irudia. Azkenean, osoko bilkura batean, erabaki batean, zinegotxiek ez dute jakingo zer gertatu zen, baina bai, terraza sortu dudan ez gehiago eraikiko dut, orain aldaketa egingo dugu, eta baimenduko diogu, zein izango da gure irudia. Guk hau ez dugu kudeatuko
beste korporazio batek kudeatuko du eta norbait hemen badago gogoratuko dugu. Ni oso zaharra naiz, memoria badaukate, zinegotziek gogoratuko dute, baina zein da gure irudia. Orain, kezkatu nago atzo baino. Kereia eta salaketaren arteko desberdintasunak azaldu ditut, baina ematen du ez diozuela garrantziarik ematen horri, eta ematen du legeztatuko duzuela orain kezkatuago nago. Osoko bilkurara sartu nahi txenean baino. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, Hor batzuk egin nahiko nituzke. Josebak esaten du kudeaketa egokia izan dela, baina kasu honetan ez. Joseba, ez da izan kudeaketa egokia, ez dugu aurkakoa esango, baina fede ona eta kudeaketa ona ez. Hemen akatsak daude eta egoera batzuek oraingoa zorrarazi dute eta oraingoa larria da eta kritika bat egin behar diogu gobernu taldeari batzordean erabakitzen dituelako gauzak eta ez dituelako izapideak berrikusten dan guzti hori gerta ez dadin. Eta lehen goratzeari dagokionez horrek baditu ondorioak eta horiek kezkatzen gaituzte herritarrengan ondorioak dituztelako. Ez gara inor jendeak egiten duena zalantzan jartzeko pertsona horrek esaten du obra egikaritu zuela udalean aurkitu zituen planoen arabera, ez dugu zalantzan jarriko hori. Eta pertsona horrek egiten badu esan bezala, ez da egiaztatu, gertatu da. Bueno, berdin dio, gertatu da. 9 urte igarotakoan, familia horrek, pertsona horrek, zer aurkitzen du, zer dauka orain. Erdibidean, ezagutzen dugun egitate bat gertatu da, eta deliktiboa dela ematen du, baina norena da erantzukizuna. Fede ona eta kudeaketa ona, ez. Gainera, pertsona batzuek ondorio larriak jasango dituzte, ez dakigu nola kudeatuko den, ez dakigu zeintzuk izango diren ondorio zehatzak, ez dakit eraitsi beharko duten, baina indarreko legeria dena da. Eta 8 urte barru esango dugu legezkotasuna lehengoratuko dugu. Eta ondorioak eskatzen gaituzte. Danak dauka bere jatorria dauka lekuan 2008an egin zen obra mailerako txostena eta hortik aurrera urte batzuk pasa dira. 2017 eta egoera hau da. Eta nahasteari dagokionez, gobernu taldeari, bai, asko gustatzen zaio gobernu taldeari kontuak nahastea. Eta horrela nahastuago egongo gara. Eta informazio batzordei dagokionez, eta artezkaritza batzei dagokienez, hobetzeko alde handia dago. Gauza batzuk heltzen zaizkigulako, batzordera eta beste batzuk osoko bilkurara, eta gero konturatzen zara, hilabeteak daramatzala, eta batzuetan urteak ere bai, izapidetzen, kudeatzen, edo gaia jorratzen, eta askotan, batzarren kontu soiak dira. Hori horrelakoa da. Eta askotan gertatzen da. Nahiko genukeenak baino gehiagotan. Bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde. Bueno, hau batez, onetsita geratzen da proposamena. Beraz, aurrera goaz, mozioak eta interpelazioen esparruan sartuz, 220. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa indarkeria matxisten kontrako aplikazioa mugikor bat sortu eta esartzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Las denuncias... Areagotu egin dira Euskadin bikotekideak, naiz bikotekide oiak eragindako indarkeria matxistak, baita sexu erasoak ere. Zehazki, 2017 urtean, 1,8 eta 1,36,6 areagotu dira urrenez urren 2016 garren urtean jasotako datuekin erkatuta. Eta oso datu kezkagarriak dira eta argi dago gonantz egiteko joera dutela. Horregatik guztiagatik, lehenik eta behin, prebenitzeko neurri eraginkor eta egokiak bultzatu beharra dago. Bigarrenik, alerta goiztiarra izateko eta erasotzailea jasarriz naiz atxilotzeko neurriak behar dira ere bai. Teknologia berriek, tresna berriak eskaintzen dituzte indarkeria matxistak desagerrarazteko eskuartzearen alderdi horiek hobetzeko. Guk getxoko kideok uste dugu teknologia berrien ahalmenak aztertu eta tresna berriak ezarri behar direla. Hala, edozein motatako indarkeria jasatzen duten emakumeek, auzokoek edo delitu horren lekukoek, zuzenean eta berehala jerrialko dira harremanetan dagokion udalerriko komisariarekin eta eskuartzeko behar den denbora tartea murriztuko da. Tenerifek, Iruñak eta Durangok antzeko ekimenak jarri dituzte abian jaietan. Halaber,
Bilboko alderdi politiko guztiek antzezko funtzioak dituen aplikazio bat sortu eta garatzea onetsi dute. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena aurkeztu nahi dugu. Getxoko udalak hauz eskatu nahi dio Eusko Jaurlaritzari. Bat, indarkeria matxisten egoeretan esku hartzeko behar den denbora murrizteko sedea duen tresna telematiko bat garatzea. Bi, ikuspuntu feministatik eta mugimendu naiz elkarte feministekin elkarlanean diseinatzea aplikazioa. Esku hartzeko protokolo bat egitea, ikuspuntu feministatik eta mugimendu naiz elkarte feministekin elkarlanean. Lau, arreta espezializatua jartzea, alerten mezu eta bisuetan. Horretarako, prestakuntza jasoko dute zerbitzu hori esleitu zaien langileek. Eskerrik asko zuri, beste norbaitek, Susana Dakoz. Hola, buenos días. Bai, egunon. Lehendabizi, argitu nahi dut alderdi popularrean guztiz alde gaudela indarkeria matxistaren kontrako edo zein neurriren kasuan. Puntu honetan abstenitu ingo arala ere, eta esango izut, Paula, zergatik. Egite dituzun azken 3 proposamenekin ez nagoa ados. Azteko, badagoelako protokolo bat, badago jendea prestaturik laguntzeko, jendea oso prestatua, bai ertzaintzan, bai udaltzaingoan, eta badira elkarte batzuk, baita ere bakarrik bizi direnak eraunatako arazoak dituzten personai laguntzeko. Hori esan da, arrazoi nagusia da, udalbatzarrean gauden gehienok, ordezkaritza dugula Eusko Legebiltzarrean eta gure ustez gauzak lortzeko modurik egokiena da beretan planteatzea. Hori besterik ez, eskerrik asko. Paula Niba. Bai, eskerrik asko, Susana. Dena dela esan nahi dizut, Eusko Legebiltzarrera ere eramango dugula, baina nahi genuke getxon ere bultzatzea neurri hau eta lan egitea Eusko Jaurlaritzak ere bere gain hartu ezan. Lantalde bat dago guztionen atzean, batzar nagusien barruan, eta nahi dugu erakunde guztiok beren ekarpen egitea Eusko Jaurlaritzak aurrera daratzeko. Ez dugu nahi bakarrik udalerri batean edo bitan egitea baizik eta esan duan bezala beste udalerri batzuetan abiatu den ekimen positibo bat hartu eta beste maila batzuetara eramaten lagundu. Gure ustez, egokiena izango litzateke Eusko Jaurlaritzak berak egitea, koordinazioa bat egingo delako lurralde desberdinen artean eta poliziaren maila guztiak kontuan hartuz. Ertzaintzatik hasi eta udaltzaingoetaraino, baina hain zuzen ere horregatik nahi genuen hona ekarri, getxotik ere bultzatzeko eta erakusteko gu ados gaudela gauza hauek egitearekin. Beraz, ez da hemen gelditzen den zerbait edo hemen gelditzen proposamen soil bat. Egon daiteke noski, jendea behar bezala prestatua, baina beti dago tarterik gauzak hobetzeko udaltzaingoaren kasuan adibidez, eta beste polizia gorputzetan ere bai. Oraindik protesta asko dauelako eta demanda handiak egoten direlako, poliziaren beharra izan duten emakume askok erakusten dute, hobetu daitekeela oraindik poliziaren erantzuna, eta puntu bat izan daiteke polizia ondo prestatuta egotea, jakiteko nola funtzionatzen den aplikazio honek, bigarrenik nola erantzun koordinatu bat eman, eta eraginkortasunik handiena eduki. Indarkeria matxistaren kontrako borroka guztia gutxi izango delakoz. Deosain. Guk ez ditu zalantzan jarriko mozioan agertzen diren datuak eta nahiko datu kezkagarriak dira. Baina esan behar dugu, zuk proposatzen duzuna oso interesgarria dela, baina teknologia, Minority Reporteko teknologia oraindik oso urruti gelditzen zaigula. Bero da faltan botatzen ditut getxoko berdintasun kontseiluaren proposamenak, zuek hor zaudete. Eta iruditzen zait topagune egokiena dela, eta ez duzue egin
behar bada, ikutu femenino lokal hori falta zaie, adibidez auzoko emakume elkarteen laguntza edo babesa, dena dela zuen mozioan badira gauza batzuk hausnarketa gehiago eskatzen dutenak. Adibidez, prebentzioaz hitz egiten dugunean, adibidez, festak aipatzen dituzu, gian polizia kaleetan gehiago egotea, edo jailekuetan, edo aplikazio mugikorraz hitz egiten duzunen oso interesgarri horitzen zaigu. Bai, baina baditu bi kontaktu telefono bat bi, eta 016. Horretarako, eranoteko arazoetarako dagoen telefonoa. Arreta telefonikoa emateko, doanekoa profesionala, 24 orduz, 326 egunez, eta beste hainbat kontu. Oso garrantzitsua da telefono hau sustatzea, 2016an dei arregorra izan zuen, bide batez gainera, garrantzitsua desatea telefonok ez duela uzten deiaren arrastorik, eta erasotzaile batek emakume baten telefonoa aztertzen baldin badu ikusi dezake zer nolako deskargak egin dituen aplikazio horretan, eta horrek noski ondorio oso txarrak edukiko lituzke emakume horrentzat. Edo hori behintzat kontuan hartu beharreko kontu bat da, nolako arrastoa uzten duten aplikazioek, aldiz 0,6 zenbakiak ez du uzten. Horregatik bultzatu nahi dugu eta iruditzen zaigu biderik egokia nahi dela. Eskerrik asko. Egunon, guztioi. Segun la ley... Egunon, guztioi. Legearen arabera, emakumeen kontrako indarkerian sartzen da sexuaren ondorioz emakumeari kalte fisiko, sexual edo psikologikoa eragiten dion edozein eraso. Hor sartzen dira, hitzezko mehatxuak, koakzioak, edo askatasuna kentzea kalean bertan edo etxean. Beraz, emakumeen kontrako indarkerian sartzen dira, emakumeen kontra, emakumeak izategatik egiten diren ikintza guztiak, desberdintasunean oinarritutako gizarte batean. Eta gauzak honela izanik, era honetako indarkeriaren kontrako arbuioa gero eta argiagoa da erakundeen artean, erakunde publiko eta pribatuen artean, eta baita hiritar gehienen artean. Eta emakumeen indarkeriaren kontrako politika sarturik dago erakundeen lanean, eta biktimak babesteko neurriak aurregaririk gabeko bilakabidea izan dute azken urte hauetan Euskadiko erkidegoan dauen legeari jarraituz. Gure ustez marko honetan kokatzen da proposamen hau. Zehazki eskatzen zaio udalbatzar honi Eusko Jaurlaritzari eskatzeko aplikazio informatiko bat sortu dezala emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko. Mozio honekin bat gatoz, batez ere helburuari dagokionez, alegia neurri guztiak ipini behar direla desberdintasun honen kontra eta emakumeen kontrako indarkeria horren kontra. Udal honetan ulertzen dugu, jarraitu behar dugula lanean gizartearen balio batzuk aldatzeko, indarkeria bultzatzen duten neurrian, eta gero interbentzioak eginez gure ahalmenen barruan beti ere. Ildo horretan lanean ari gara eta lanean jarraituko dugu. Baina udalbatzar honek Eusko Jaurlaritzari eskatzea neurri batzuk, horrekin ez gatoz bat, gure ustez formarik egokiena ez da. Guk uste dugu zuek legebiltzar taldearen bitartez bultzatu behartzen utela ekimen hau. Zuek argitu duzu, ala ingo duzuela nahi ere. Hitz gutxitan esan da bat gatoz helburuarekin eta uste dugu neurri hauek aztertzea eta martxan jartzea Eusko Jaurlaritzaren kontua dela. Eta emakunderen bitartez zein beharko luke
bera delako, alor honetako eskumena daukan erakundea. Hainbat prozesutan sartuta dago, emakume eta gizonen arteko berdintasun lanerako 7. plana egiten ari dira, edo tratu txarren eta indarkeria sexualen biktima izan dako emakumeen aldeko protokoloaren 2. idaztaldian, Euskadiko Erkidego Autonomiko osorako, eta araudi berri bat ere emakumeen kontrako indarkeriari buruz. Baina esan bezala zuek erabilitako prozedurarekin ez gatoz bat, eta horregatik abstenitu egingo gara. Eba. Bai, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Ciudadanos taldeari erantzunez, ez diguzu inoiz entzungo esatea, guk proposatzen dugun aplikazioa zuk aipatutako zenbakiak ezabatzeko egiten dugula. Dei errekorra egon dela, ez luke egon behar inolako errekorrik. Eta beretan esan dako ez dut ondo ulertzen. Hau da, bultzatu baritugula telefono zenbakiak zuk badakizu erasotzaile baten aurrean deitzea, bilatu behar dira beste bide batzuk biktimek salaketak egin ahal izateko. Batzuetan telefono zenbaki bat ez da nahikoa, ez da geure burua defenditzeko modurik egokiena. Arrastoa uzten du, naiz eta faktura batean ez egon, benetan kontu handia ibili beharra dago gauza hauetan. Gauza bat da behar diren kanpainak egiten jarraitzea, eta ondo dago, eta keltzak esan duen bezala, hainbat eta hainbat kanpaina, baina beste gauza bat da esatea, aplikazio honek zalantzak eragiten dituela. Guk uste dugu bultzatu daitezken neurri guztiak, edozein mailatan, onak eta oinarrizkoak eta beharrezkoak direla. Edozein biktimak esango dizu. Zenbat arazo dituen telefono bat deitzeko, 016-ari deitzeko edo beste edozein zenbakiri deitzeko, hori kontuan izan behar da. Ez da nahikoa, publizitate gehiago egin behar dela esatea. Keltzeri eskertu nahi dire izkiot bere hitzak, ulertzen dut, martxan jarri den guztia, Ciudadanosek ere aipatu du protokoloa badira, noski, baina guk nahi dugu bat espezifikoki Eusko Jaurlaritzan bultzatzea. Aplikazio hau kontuan hartuz, ez dauden protokoloak aipatuz, baizik eta protokolo horiek hobetu eta gehiago sartu gauzak hobetu, noski. Eskertzen dugu bion interbentzio eta espero dugu proposamena aurrera ateratzea, eskerrik asko. Santiago Sainz. Santiago Sainz. Egunon, berriro ere. Bueno, nik zehaztu nahi nuen zerbait behar badatzei dalako ondo ulertu. Nik uste dut arrastoi buruz egitea garrantzitsua dela. Aplikazio bat jeisten duzunean hortxe gelditzen da. Hori arrasto bat da, ikono bat daukazu. Eta eraunetako jazarpenak jasate dituzten pertsona hauek, eta guk noski gaitzesten dugu, indarkeria edo jazarpen hori, nik uste du benetan, askotan, emakume batek ez badu salatzen onelako kasurik, hain zuzen ere, beldurragatik izaten dela, eta beldur hori ekidin beharra dago. Nola? Modu bat da, inolako arrasturik ez egotea, jazarleak edo erasotzaileak ez ikustea zer, bere bikotekideren mugikorrean, eta aplikazio bat deskargatu balin badu telefonoa hortxe gelditzen da. Eta horrek ondorio txarrak edukiko ditu, eta hori da guk eragotzi nahi duguna. Esaten dugu behar badazuen proposamena aberastu daitekela berdintasun kontseiluan, zuek ez duzu proposatu bertan, eta uste dugu hori dela bidea. Ez naiz gehiago luzatuko, nik uste dut benetan guztiz logikoa dela ni eskatzen ari naizena, baina ala eta guztiz ere berriro diot, telefono zenbakiak bai bultzatu beharko liratekeela, naiz eta noski ez diren izango indarkeria honen kontrako borrokabide bakarra, esaten dugu, behar bada idealena litzatekeela udaltzainak egotea festalekuetan eta kalean. Eskerrik asko.
Beraz, bosketara partzen gara, mozioaren alde, guk gaitxo abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra eta Ciudadanos beraz onetsita. Geratzen da mozioa eta hurrengora partzen gara, 221 garren puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa osoko bilkuren ordutegiak. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Tal y como se puede comprobar en el acta de la sesión plenaria de 30 de junio de 2015, se acordó en el punto número 62 del orden del día denominado Aprobación del régimen de sesiones del Pleno, que las sesiones ordinarias del Pleno del Ayuntamiento de Guecho se celebraran preferentemente los últimos miércoles de cada mes, a las 16 horas. El referido acuerdo se ha venido cumpliendo de manera pacífica hasta el mes pasado. Si bien en lo que respecta al Pleno de este mes de diciembre y sin motivo aparente, el equipo de Gobierno planteó a los grupos municipales la posibilidad de celebrar el Pleno en horario de mañana. El planteamiento de cambios no es por sí mismo negativo, pero sí lo es que sin causa justa que motive el cambio, como pudiera ser la ocurrencia de una situación excepcional o de fuerza mayor, se quiere imponer el cambio a pesar de que varios grupos municipales trasladasen la imposibilidad o quebranto que les supone el cambio de horario para conciliar la labor política de sus concejales y concejalas y su actividad laboral fuera del consistorio. Todo ello, claro está, con el añadido de que el cambio pudiera no ser conocido por las vecinas y vecinos de Guecho, imposibilitándoles así la asistencia al Pleno. Parece... Joan, Madridi gobernu taldeak ahaztu duela kargudun hautatu guztiak ez daudela liberaturik. Are gehiago, eta adibidea adierazgarri bai hartzarren guk taldeko lau estenegotzatik bakarra dago liberaturik, ni neu. Gure ustez horrek argi islatzen du zein zaila zaigun azken orduko aldaketa bat gauzatzea. Gainera, gure ustez ordutek aldaketaren arrazoi bakarra gabonetan gaudela da. Begien biztakoa, badirudi ere, hori, guretera ospatzen da, beraz osoko bilkurak egiteko datak eta ordutegiek aurrikus daitezke urte hasieran. Horrela, kargudun hautatuek bereziki liberaturik ez daudenek, beren bizitza publiko erakundetik kanpo burutze duten lan jardurarekin bateratu ahalko dute. Aurreikuspen hori esker, gainera getxoztarrek zehazki jagaina izango dute osoko bilkurak zein egun eta ordu zehatzetan egingo diren. Gauzak horrela, gai publikoetan parte hartzeko eskubidea murriztea ekideteko, zoritxarrez dagoeneko pasatu den bezala, gu Getxoko kideok erabaki proposamena aurkeztu nahi diogu Getxoko udalaren udalbatzari. Alkate udalburuak udaltaldekin erabaki ezala 2018ko urtean egingo diren osoko bilkuren egun eta ordu zehatzak eta taldeen adostasuna lortu ezean, bere osotasunean errespetatzea 2015ko ekainaren 30ko osoko bilkurako erabakia, osoko bilkurak egiteko araubidea onesteari buruzkoa. Eskerrik asko. Eskerrik askoz. Kolo Iturbe. Nik ez nuke nahi errepikatu alkateak eman dituen argudioak, hor jasotzen dalako gure taldearen jarrera honen inguruan, eta labur-labur aipatuko dut, esan da moduan akordio horretan espreski, aipatzen dala Getxoko udaleko osoko ohiko bilkurak ohikotasunez hil guztietako azkenengo asteazkenetan 16etan egingo direla. Erderaz, alkateak esan duen moduan, preferentemente. Referente horrek salbuespenak onartzen ditu, beraz, guke uste dugu akordioa bete egiten ari garela. Are gehiago, legealdi hau hasi zanetik 27 pleno eman direnean, eta 27 hoietatik 2015ko ustaileko izan zen goizeko 9etan ospatu zen bakarra eta hau bigarrena. Ez dago besterik legealdi osoan beste aldaketa bi eman dira, aurretik egin ditugu osoko bilkura Gabonetako datak eta Astesantuko datak kontutan izan da 2015 eta 2016an, eta beraz salbuespenak hauek izan dira. Galdetu egin zitzaien talde politikoei, zein zen beraien jarrera, Oker Espanabil abenduaren 7an, zuen taldeak abenduaren 12an erantzun zigun, beste guztiak berehala, eta alkateak ere esan duen moduan, talde politiko guztien gehiengoaren parkatu jarrera aldeko izan zen zuena eta EH Bilduren talde politikoaren jarrera izan ezik. Uste gu momentu egokia dala, hausnarketa hori egiteko, momentu egokia dala hilonetako plenoa ordu honetan eta goizez jartzearena.
batez ere lanbizitza eta familia bateragarria egiteko, ez bakarrik zenegotzientzako, udal langilentzako baita ere, eta azkenik bakarrik aipatzea parte hartzea bermatu egiten dela baita ere, Azkalteak esan duen moduan egia da, hausnarketa sakon bat egin behar dugula parte hartzearen inguruan, osoko bilkura goizetan bizi izan dugunok askoz ere parte hartze zabalagoa ikusi dugulako bere garaian gaur egun ematen dana baino, eta prentza bat dakizunez bota egin zan abenduaren 21 iragarriz gaurko plenoa goizez izango zala. Eskerrik asko. Bai, Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, en relación a esto... Bueno, bukeratik hasiko naiz, gauza txiki bategatik. Esan duzu, 12an erantzun genuela, besteko erela, bueno, horren errudura, ni naiz. Benetan, ezinezkoa gertatu zitzaidan lehen hau erantzutea. Eta, bueno, hemen nago, azkenengo orduan lortu dalako lanik gabeko larun bat latu alizatea. Bueno, ez dut beste esplikazioak eman behar, baina benetan batzuek oso zaila daukagu. Gure lan bizitze eta hemengo lan hau bateratzea. Alkateak esan duen bezala, bueno, hautetxien lanaren defentsa guk ere egiten dugu, noski. Baina, bestalde, defenditu nahi dugu, oro bat, gure ahalmena, gure kargudun lanak egin alizateko. Hemen aipatu da, jakinik badagoela alako lan eskubide idatzi bat, baina, behar bada ez ezagutzagatik, badago lan realitate bat oso zabala, eta askotan oso zaila, edo ezinezkoa izaten da lan eskubide hori egikaritzea. En fin, badakigu gauzak nola dauden, alor pribatuan, zenbat eta zenbat pertsonal dauen enpresetan, ez dut nire kasu partikularra aipatuko. En fin, kasu honetan arazorik handiena guk izan da, eta nik neuke eukidut, baina realitatea hor dago. Eta lan eskubidea, en fin, lanetik aldegin alizatea, ez da hain arraza. Kargodun publikoek, funtzionarioek, ez dakit berbada ez denek, baina nik uste dut askorentzat ez da posible. Eta, en fin, azalpen pertsonalak eman halko nizkizueke, baina ez naiz horretan hasiko. Benetan praktika horiek egitea ez dela oso gomendagarria. Bueno, gure mozioan bilatzen duguna da, hori, eskubide desberdinak bateratu alizatea. Badira eskubideak, badira bete beharrak, baina lortu behar dugu batzuentzat ona dena, bestentzat txarraz izatea. Eta horretarako behar bada, denbora behar da eta plangintza, Paulak esan duen bezala, hemen daramagun denbora purrean, benduko udalbatzarra, bueno, egidalen da bizikoa izan dela, ulertzen ditugu, egin dituzuen argudioak arraspetagarriak dira, baina zuk ere ulertu behar gaituzue. Guk ere, aurretiaz plangintza behar dugu. Nik behar dut 2 aste baino gehiago. Behar bada konpontzen arraza izango da, ez dakit, uztaileko udalbatzarra? Bueno, noizbait egon da beste aldaketaren bat. Eta, bueno, ezinbesteko arrazoi bat baldin badago, ahal duguna egingo dugu. Baina aurre ikuspen bezala, hori da guk, azken batean gure mozioan proposatzen duguna. Hau da, parte hartze politikoa ahalik eta gehienai erraztea, bakoitzak bere egoerak ditu, interesak, beharrak, guk nik aipatu ditut gureak, zuek ere hautetxeak zaretenez, eta liberatuta zaudeten ez neurri batean, baita ere, ez gara hasiko eztabaidatzen. Hemen hasieran behar bada egonda halako hitz gehiagizko batzuk, ez gara horretan sartuko, nik uste dut ez zaudela beren tokien. Bueno, hautetxien eta kargudunen defentsan, nik uste dut konponbiderako
bidea arraza dela. Niri behintzat iruditzen zait. Orduan, mozioak horixe proposatzen du, lan egitea honekin, ez dugu beti bezala askotan egiten dena, hau da, punta gehiagi atera parrafo bakoitzari, baina, bueno, helburua hori da, nik uste argi dagoela, eskatzen digu udaltaldeari, jakintzat ematea eskatzen duguna, nik uste dut kasu honetan batzuek zailtasun handiak eduki ditugula, baina konponbidea ez dela zaila. Beste kasurik baldin badago, bueno, izan ere, deialdien gai honetan ez da nahikoa gehiengo kontua, hemen adostasuna behar da, kontsentsua, hemen ez da egon, kasu honetan ez. Eta egoera, esan dezagun txarrean gaude, en fin, azaldu dituen arrazten gatik, berbadak iaikerietan ere erori gara, hemen, baina, bueno, nik uste gure mozioa argi dauela, eta nolako beharra dagoen, eskerrik asko. Señor Andrade, eskerrik asko. Gure kasuan, alkateak goizean esan duenarekin batak atoz, alkateak argi azaldu du zein den gure egoera, eduki behar dugun dugintasuna, eta hausnartu daitekela zudurra den batzordeak eta udalbatzarrak arratsaldez egitea, behirakik denok dauzkagu arazoak bizitzan, bakoitzak bereak, hemen jende askok lan egiten du, eta guztien interesak bateratzea zaila da, aitak eta amek ere eskubidea dugu umeekin egoteko, lan egiteko eskubidea dugu, dena bateratzea oso zaila da. Zuen proposamena ondo iruditzen zaigu. Nik uste dut bai, elkarrizketa bat egin beharko genukela, denak egin arratsaldez, edo goizez, urteko plangintza. Bueno, nik ere eskertuko nuke, nire agendan ere, baina malgutasuna ere behar da bizitzan. Horan aurretiaz, bai, baina agenda ongi dator. Proposamena ondo dago, urteko egutegia, baina erabatekotasuna, hau batekotasuna, ez dakit, nik ez dut ez dago eraino punturik, hau batekotasunez bozkatzeko. Gaur gertatu denean, bueno, gehienok zerbait erabaki dute. Beste batzuk ez daude dauz eta alde egiten dute. Bueno, beste batzuk ez dara eta hemen gelditzen dira. Bueno, ongi, nik urteko egutegi bat nator, arazorik ez, baina hemen esan den bezala, hausnartu eta goeta egin daiteke. Lehenago goizean egiten ziren eta ordu hauetan jendearen txanda izaten zen eta jende etortzen zen ordu egoki izaten zelako ordu batetan. Noski arratsaldeako 4etan hasi eta 11etan bukatzen baldin bada, jendeak alde egiten du. Orduan parte hartzea nahi bada, lehenagoko sistema hobea zen. Orduan, egia da, eta ni bat nator esan denarekin, hau da, hausnartu beharra dagoela. Koldo Iturbea. Kike, bakarrik. Ulertzen du zein den zuere egoera personala, noski. Eta pentsa, gure udal taldean baditugu 2 pertsona liberatuta ez daudenak. Eta haiek ere borrokatu egin behar izan dute. Karguari eskaini nahi dioten denboraren gatik. Eta zuek ere baduzu eskubide berbera. Arauetan jasota dago. Eta gogoratu nahi dizut, hemen badaudela 2 pertsona, haien artean alkatea, eta ni Zarragoarekin gu biok liberatu gabe geunden. Eta beti goizez izaten ziren udalbatzarrak guztiak. Ordan bateragarria izan deteke, ulertzen du zailtasunak egongo direla, baina bueno, hausnarketarako puntu bat dela. Batez ere parte hartzari begira, eta denok dugulako eskubidea, denbora eskaini ahal izateko, kargu izateari udaletxe honetan, eskerrik asko. Quique Prada. Eskerrik asko. Sí, no vamos a entrar en detalle. Yo he hablado de lo personal porque es lo que mejor puedo hablar. Nik nire egoera pertsonalaren inguruan hitz egin dut, gehien ezagutzen dudana delako, baina bai, noski baliteke egoera honetan pertsona bat baino gehiago egotea, eta egoera hauek saihestu ahal izatea. Ez dut aho batekotasuna aipatu, baizik eta adostasuna, eta
hori da ez desadostasuna, ez sortzea, ez da mundu guztia ados egon behar, ez da zertan mundu guztia ados jarri behar, bai, baina hori esan dut lehen, ez dugu lerro artean dagoen dana irakurri behar, danak okertzen gara, baina errealitatea da eta funtsa da hori aipatu duguna. Guretzat posiblea dela zailtasun guztiak bateratzea, elkarrekin eztabaidatzea eta aurretiaz aurre ikustea, hain zuzen ere egoera hori, baina kasu batzuetan hilabete bateko aurrapenarekin ezin gara ondo antolatu. Susana Andoio, eskerrik asko alkate jauna, nire kasuan, hausnarketa bat egin nahiko nuke. Ematen du gobernu taldeak asko aipatzen duela kontziliazioa, data hauek direlako, gabonak direlako, baina guk erabaki bat hartu genuen arratsaldez, denok etorri alginelako osoko bilkurara eta kontziliazioaren gaiari dagokionez, hori aplika daiteke urte osoko bilkuretan aldaketa bat egin nahi bada aurrera. Adostasuna bila daiteke talde gehienekin, hori izango litzateke idealena. Nik uste dut, hau ez litzatekeela arazo bat izango osoko bilkuraren aldaketa behar besteko aurrerapenarekin egingo balitz. Kikek arazo batzuk zituen, nik beste batzuk orain baja hartuta nago, baina nire enpresan Gabonen aurreko astean ordutegia aldatzeko proposatzen badut, lan handia dagoelako data hauetan agian kanporatuko ninduten. Eta hausnarketa hori da, zer nahi du gobernu taldeak? Orain garrantzia asko ematen dio kontziliazioari gobernu taldeak, eta zer nahi du gobernu taldeak? Denbora nahikoarekin arazoa ez genuke izango orain, eta denbora nahikoa ere behar dute herritarrek. Izan ere, herritarrak aurreko egunean edo 2 egun lehenago enteratu dira eta orduan jakin izan dute ordutegi aldatu dela, osoko bilkuraren ordutegi aldatu dela. Izan ere, niri askok atzo galdetu zidaten noiz egingo zen gaurko osoko bilkura. Mila esker. Txefolata. Gabonetako espiritu honekin jarraituz eta umore honaren talante honekin jarraituta, nik badakit lanak desberdinak direla. Administrazioan lan egiten duten funtzionarioen lana desberdina da. Eta lanaren arrabera batzuek errestasun gehiago edo gutxiago izango dituzte. Batzuek txandaka egiten duzuelan eta bar. Baina lege estaldura badago eta babes juridikoa daukagu zinegotziok. Eta ez da asko jakin behar horren inguruan, baina interneten agertzen da lege bat. Eta horrek administrazioan lan egiten duten langileen ez batera ezintasun horien inguruan aipatzen da. Beste neurri batzuk ezarri ziren ere funtzio horietarako eta errege dekretu bat dago langileen estatutu publikoaren edo oinarrizko estatutuaren hobeto esan da arautegia biltzen duena. Eta araubide horren barruan ere sartzen dira tokiko oinarriak. Eta bertan jasotatago eskubide hau. Baina berriz izan nahi dut lanbide batzuetan, hitzarmen batzuetan, hori zailtzen dela. Baina legeak estaldura osoa ematen dio horri. Kasualitatea da, baina joan den astean klase sindikatu baterako afiliazio gutuna, afiliazio ziurtagiria jaso nuen. Eta karneta berria bidali zidaten, eta idazkari nagusiak gutun bat bidali zuen, eta horretan hori esaten zuen. Langileen eskubideak, antolatzeko eskubide horretatik abiatuta lortu egin dira, belaunaldi askoren gatazka eta borroka di esker. Eta ondokoa esaten du. Krisialdi luzea bizi izan dugu, eta horretan agerian geratu da eskubideak ez direla jaraunzten. Defendatu behar dira etengabe horrela atzera ez egiteko, eta beste gauza batzuk ere aipatzen ditu. Hau da kasu bat, eta bai, zaila da esparru pertsonalean eta ez ekonomikoan,
zinegotzi lana burutzea, baina nik uste dut batera daitekeela esfortzu handiagoarekin edo txikiagoarekin, batera daiteke baina mozioek esaten dutenez, azken aurreko parrafoan esaten da, kontu publikoetan parte hartzeko eskubidea narria ez dadin. Nik uste dut arratsaldez edo goizez egiteak ez duela eskubide hori gauzatzea ekiditzen. Koldo Iturbe. Dos pequeños apuntes. Bioar egin nahiko nituzke, Susana, bai. Behar besteko denbora aipatu da, abenduaren 7 bi alderdien eskaera kontuan hartuta, kontsulta bat egin zen alderdiek zeukaten iritzia ezagutzeko abenduaren 7 egin zen kontsulta hori eta gehi egun pasa dira geroztik. Eta adostasunari dagokionez, ez zen adostasuna egon baizik eta aho batekotasuna 2015ko ekaineko erabakian aho batez onartu zen orduan azkenengo asteazkenean egitea lehentasunez eta alba zen lauretan. Lehentasunez, preferentemente gaztelaniaz, hori esateak esan nahi du salbuespenak egon daitezkela, bestela ez litzateke jarriko preferentemente hori, bestela jarriko zen agindu bat dela, eta nahita ez egin behar direla azkenengo asteazkenetan lauretan, baina preferentemente jarri da gaztelaniaz eta lehentasunez euskaraz, salbuespen bat egon daitekelako, bestela lotuta gaude, eta bestela ezingo litzatekelako osoko bilkuraren ordutegia aldatu. Adostasuna egon zen eta ez aho batekotasuna eta osoko bilkura osoko bilkuraren gehiengoak erabaki zuen asteazken goizera aldatzea. Ez zen aho batez hartu erabakia, baina adostasuna lortu zen, bai. Besterik gabe, mila esker. Bosketara pasatzen gara, beraz. Mozioaren alde, guk getxo, mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, eta Ciudadanos parkatu eta abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara, 222 garren puntuan, Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztuako mozioa irisgarritasun unibertsalari buruzko bulego bat sortzea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkatebiena. Bueno, moción para la creación de una oficina. Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztutako mozioa irisgarritasun unibertsalari buruzko bulego bat sortzea. Gure udalerriak etengabe egin behar die aurre erronka berriei. Gizarteak jarduketa argiak egitea eskatzen baitu honako hauetan besteak beste, berdintasuna, gizarte gaiak, segurtasuna, hirigintza eta irisgarritasuna. Gure udalak erronka horiei heldu eta gure hirian bizi diren pertsonentzako aukera bihurtu behar ditu. Azaroaren 29ko 1/2013 legegintzako errege dekretuak desgaitasuna duten pertsonen eskubideei eta haien gizarteratzeari buruzko lege orokorraren testu bat egina onartzen duenak beste erronka bat ezarri zuen gure udalerriarentzat eta erronkak data zeukan ezarrita, hain zuzen ere 2017ko abenduaren 4. Desgaitasuna duten pertsonen eskubidei buruzko legea NBEko desgaitasuna duten pertsonen eskubidei buruzko nazioarteko konbentzioan oinarrituta dago. Bertan jaso dira, bai gure eraikinetan nahita ez egin beharreko zentzuzko doiketak, bai ingurune fisikoan gizartean eta jokabideetan egin beharreko aldaketak naiz egokitzeak. Desgaitasunen bat duten pertsonen behar izan espezifikoen arabera egiten direnak, karga neurrigabe edo bidegaberik ezarri gabe. Hori guztia, mugikortasun urriko pertsonen irisgarritasunan naiz parte hartzea errasteko eta eskubide guztiak gainerakoen baldintza berdin gozatu eta baliatu ahal dituztela bermatzeko. Erronka berri horri dagokionez, gure udalerriak arrazionaltasunetik heldu behar dio gaiari. Plangintza, koordinazio, parte hartze eta informazio egokiak baliatuta, aukera berri hori ekiteko eta getxo unibertsalki irisgarria den udalerri inklusibo bilakatzeko. Figura bakarra arduratuko da arrazionalizazio lan hori burutzeaz eta hauezek izango dira haren eginkizunak. Esfortzu desberdinak koordinatzea eta udalean irisgarritasun bulegoa sortzea proposatzea aurrekontu betearazpen gaietan egun dagoen dibertsifikazioa kontrola desan. Horrela, udaleraikinetan zein hiri espazioetan egin beharreko obrak planifikatu eta horien jarraipena egin ahalko da, beti ere hirigintzarloko teknikariaren irizpidearen pean. Halaber, gobernuko arloekin jardun ahalko da modu koordinatuan, izan ere horien guztien mende daude esku hartzea behar duten eraikin eta instalazioak.
horretan soilik bermatu halko dugu kalitate egokia duela burutu beharreko lanak, irisgarritasunaren katea, deritzotenaren funtzionamendu egokia, prestakuntza eta konpromisoa ziurtatzeko neurriak barne hartuta. Era berean, azpiegitura eta ekipamenduen diagnostiko egokia bermatzea albidetuko du, izan ere gogoan izan behar dugu evoluzio demografikoari eta biztanleria zahartzeari dagokienez dauden aurreikuspenak. Aurreikuspen horien arabera, gero eta adineko gehiago daude eta ingurua ez dago prest haien eguneroko jarduerak normalki burutu ditzaten. Ditzaten gure espazio publikoaren kalitatea areagotzea merezi dugu denok. Horretarako beharrezkoa da politika argia eta zehatza definitzea. Inolako murrizketarik gabe, irisgarritasun unibertsalaren alde egiten duena. Hori dela eta, hau aurkeztu nahi dugu. Erabaki proposamena. Lehenengoa, hurrengo 6 hilabeteetan irisgarritasun unibertsalaren alorreko lurralde koordinazioko bulego bat sortzea. Lurraldeko udal eraikin guztietan burutu beharreko ekintza koordinatuko dituena. Era berean, bermatu beharko da, Getxoko udaleko aurrekontu orokorren berariazko gastua sartzen dela. Azaroaren 29ko 1/2013 legegintzako errege dekretuak, desgaitasuna duten pertsonen eskubidei eta haien gizarteratzeari buruzko lege orokorraren testu bategina onartzen duenak ezarritakoaren etorriz. Bigarrena, udaleko eraikin publiko guztiak egokitzeko beharrezkoak diren obra eta instalazioak erabat burutze aldera, arlo desberdinetan egin behar den lana kontrolatu eta ikuskatu beharko du ere bai. Hirugarrena, espazio publikoaren gaineko eskuhartzeari buruzko irizpide teknikoak helarazi eta koordinatzeko laguntza eskaintzea. Halaber, irizpide horiek udalerri guztian eraginkor izateko hartu beharreko neurriak sustatu eta horien jarraipena egitea, arlo entitate eta erakunde publikoen bitartez. Laugarrena, egun dauden arlo, foro eta kontseiluek proposatzen dituzten irisgarritasunari buruzko ekimen eta proposamenak babestu eta gauzatzea. Bosgarrena, irisgarritasunari, inklusioari eta oztopoak kentzeari buruz Getxoko udaleko udalbatzan hartzen diren erabakiak betetzeko tresna gisa jardutea. Seigarrena eta azkena, gure udalerriak irisgarritasun horrean erregistratzen dituen puntu beltz guztien ebazpena koordinatzeaz arduratu beharko da bulegoa. Zuri beste norbaitek? Beso Arregi? Bueno, en este tema... Gai hau, orain dela hilabete gutxi batzuk eztabaidatu da, eta osoko bilkurak onartutako proposamen bat daukagu mahai gainean, baina zure taldeak nahasmendua baino ez du ekartzen gure ikuspuntutik eta zehetasunera bagoa saiatuko naiz hori azaltzen. Proposamenak esaten du legeak aipatzen duen bezala doikuntza beharrezkoak egingo dira dibertsitate funtzionala duten pertsonentzako egokitze aldera. Horretarako zama gehiegi ez sortuz. Hori egin behar da figura bakarrarekin, esfortzu guztiak bateratzen dituena horraino, ados gaude, eta hori da egiten dena. Hortaz, zure proposamenak ez dauka hasiera bateko motivaziorik. Getxon hori egin da orain dela urte asko. Hain zuzen ere, zenbait sari jaso ditugu erakunde batzuek eta dibertsitate funtzionaleko elkarteek ere sariak eman dizkigute, izan ere oinezko entzako pasabide unibertsalak eta irisgarritasuna bermatzen duten horiek egin genituen 80ko hamarkadatik, egokitutako jolastokiak ezarri genituen lehenengoetarikoak izan ginen, eta beste hainbat gauzetan ere aitzindariak izan ginen. Eta eraikin eta instalazio publiko guztiak egin genituen irisgarri. Horregatik guztiagatik, nik uste dut proposamenak ez daukala funtzik. Nik uste dut okurrentzia bat dela irisgarritasun unibertsaleko bulego bat egitea, eta nik nire buruari galdetzen diot, eta nork osatzen du bulegoa, zeintzuk dira bulegoaren eskumenak, eskumen horiek bulego bati helarazi zaizkio, zergatik sortu behar da, eta oraingo eskumen sistema ordeztu aukera bat da. Alderdi politiko bezala nik uste dut hau organoen bikoiztasuna sustatzen duela, eta zuek hain zuzen ere hori askotan jarri duzue zalantzan. Eta administrazioen duplizitate edo bikoiztasun hori askotan aipatu duzue Ciudadanosetik. Guretzat harrigarria izan da proposamenean ez direlako hautetsitako karguak aipatzen. Zuretzat ez gara beharrezkoak? Zeintzuk dira irizpide teknikoak?
baliabideak beti dira mugatuak, nola kudeatzen dira. Mozioaren edukiak zuen ideologia islatzen badu, zuek ez duzu sinisten inguratzen zaituen sistema horretan. Horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Egunon berriro. Begira, guk mozionik ikusten diogu badituela gabezi batzuk. Zuk aipatu dituzu batzuk, ezta? Guk adibidez faltan botatzen dugu PEMUS. PEMUS ez da aipatzen. Baina PEMUSen ere faltan botatzen dugu honen gabezia, apur bat. Hau da, baina batez ere, Santi, baloratu nahi dugu zure proposamenak duen helburua. Guk pasaen hilean egin genuen proposamenaren alde eta aurrera pausua proposatzen duzu. Badaude gauza pilo bat hobetu behar direnak, baina batez ere eman nahi diogu sensibilitate eta helburu honi lehentasun estrategiko gisa edo lehentasun estrategiko helburua. Eta horregatik bozka emango diogu alde. Zalantza batzu ditugu, guk uste dugu proposamen hau hobe daitekela, baina hildo honetik doa. Gure lehentasun estrategikoak honekin batera datoz. Eskerrik asko, beste norbaitek. Santiago Zain. Básicamente... Funtzean esan nahiko nuke eskerrak ematen dizkio dala guk Getxo taldeari alde bozkatzeagatik egindako proposamen honetan, baina horrez gain, Josebari esan nahiko nioke, hain zuzen ere iregintza zinegotziari esan nahiko nioke, niretzat harrigarria dela esandakoa, izan ere, nire azalpena aipatu duzu, eta esan duzu gehiagizko sama hori lege agindu bat dela, eta zuk aipatzen duzuna da nazio batuen adierazpenak esaten duena, eta lege aginduak esaten du abenduaren 4 data hori jadanik igaro da, eta esaten da udalerri honetako udal eraikinek ez dutela betetzen irisgarritasun araudia, eta udal hau bada lekukoa, eta badakigu pertsona bat ona etortzen bada eta beheko bulegoetara joan behar badu, ezingo da ondo. Edo duintasunez sartu, horrez gain, igogailu bat daukagu hemen udaletxean, eta horrekin ez lirateke sartu ahal izango, OHZ kudeatzeko bulegora beste 2 eskaloi daudelako, eta horrez gain, harreratik badatoz, ezingo lirateke udaltaldeen arlora pasatu beste eskaloi bat dagoelako. Horrez gain, esan genezake itxuentzako muga batzuk ere badaude, izan ere udalerri batzuetan horretarako egokitzapenak egin beharko lirateke, eta beste inguru batzuen irisgarritasuna ere aipa daiteke, adibidez Bizkaia zubian dauden arazoak edo ondoko komunetan horien irisgarritasuna bat ere, eta mozio asko aurkeztu dira osoko bilkura honetan, eta guk uste dugu bulego horrek kontu horiek guztiak kudeatu ahalko zituztela, eta horrela partida bat doitu ahalko zen, gaitu ahalko zen, eta horrela aurrekontuan erantzun bat eman ahalko genioke udaletxean dauden eskasi eta gabezia horiek zuzentze aldera, eta ez bakarrik udaletxean, baizik eta udalerriko beste lekuetan ere. Eta nik uste dut hori interesgarria izango litzatekeela esaten duzu. Nondik? Nik uste dut bulego bat egin ahalko genukeela, arloko teknikariek osatuta, eta hirigintza arduradun bezala zu izango zinateke burua, eta nik uste dut bulego hori egitea interesgarria izango litzatekeela, ez dizut esango nola hori zure ardura delako, nik nahikoa egiten dut proposamen hau ekartzearekin, inteligentea da proposamena, eta nik uste dut interesgarria izango litzatekeela burutzea.
Eta nik uste dut soinu edo semaforo sonora jarri beharko liratekeela itzuentzat, eta nik uste dut hori ere interesgarria izango litzatekeela. Eta horretarako oraingo plana aldatu beharko zen. Beste norbaitek bozketara partzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos eta Guketxo, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra beraz bertan bera geratzen da mozioa, eta hurrengora partzen gara 222, garren puntuan, Ciudadanos talde politikoak aurkeztuako mozioa, irten guneak. Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción resalta. Irtenguneak, zioen azalpena. Irtengunea abiadura murriztaileak eta alertako zeharkako bandak zirkulazioa baretzeko sedea duen bidegitura da. Bi gailu desberdin daude. Batetik, tarte jakin batzuetan abiadura txikian zirkulatzen dela bermatzeko helburua dutenak, eta bestetik berriz, erabiltzaileei prebentzio ekintzaren bat, esate baterako abiadura murriztea, egin behar dutela ohartarazteko sedea dutenak. Lehenengo taldea, abiadura murriztaileek osatzen dute. Eta bigarren taldean aldiz alertako zeharkako bandak sartzen dira. Hala eta guztiz ere, naiz eta argi eta garbi helburu ona izan, neurri horrek ere badu alde negatiboa. Zehazki, ospitale batera eraman behar diren gaixoak eta ambulantzian zerbitzuak izango ditugu aztergai. Zirkulazio moderatzaileek honako arrisku edo arazo hauek eragin ditzakete. Bat, 4,3 segundora arteko atzerapena. Frogak egin dira heltzeko ambulantzien zerbitzuan eta hau egiaztatu da. Dagoen zirkulazio fluxuaren eta ambulantziako zerbitzu motaren arabera, larrialdian zirkulatzen baldin badu pazienterik gabe, larrialdian pazienterik edo larrialdirik gabe, batez besteko atzerapen unitarioa 1,4 eta 4,3 segundu artekoa izango da. Beste azterlan batean aldiz, 2,3 eta 9,6 segundu arteko atzerapen unitarioak aipatu dira. Bihotza gelditu zaien pazienteen kasuan, ezarri da ospitaleko arreta jasotzeko atzerapenaren minutu bakoitzak 100% murrizten duela bizirik irauteko tasa. 2. Pazientearen lesioak larriagotu edo gaizkiagotzea, edo bere mina areagotzea. Hala, egiaztatu eginda larrialdietarako ibilgailuek, paziente bat eramatean, kilometro bat baino gehiago handitu dezaketela ibilbidea, eta atzerapen denbora 40 segundu baino gehiago areagotu dezaketela. Moderatzaileak ekidite aldera, naiz eta hori kaltegarria izan pazientearen osasunarentzat. Kontu handiz ibili behar da, bizkarre surreal lesioak dituzten pazienteak garraiatzean. Izan ere, immobilizaturik egon arren, goranzko zein beranzko edozein mugimendu bortitzek lesio konponezinak eragin aldizkie. Umeak inkubagailuan eta oso bide ahulekin eraman behar diren kasuetan, edozein mugimendu bortitzek odolbideak naiz arnasbideak galtzea eragin dezake. 3. Osasun langileen lana zailtzea. Adibidez, ustekabeko extubazioa, arnasgailua naiz monitorizazio elektrodoak deskonektatzea, farmakoak emateari ustea, bideak desbideratzea, erortzeko arriskua dela eta osasun langilearen arreta desbideratzea, eta bar. Funtzean, zirkulazioa baretzeko neurrien kopurua handitu eginda, eta horrek, larrialdietako sistema medikoek denbora tarte egokien erantzuteko arriskuan erantzuteko gaitasuna arriskuan jar dezake. Halaber, argi eta garbi egiaztatu den bezala, arriskutsua da ambulantzietako erabiltzaile eta langileentzat. Esate baterako, erresuma batuan gomendatzen da zirkulazioaren moderazioa larrialdietako zerbitzuekin batera planeatzea. Adierazi beharra dago indarreko araudia betetzen ez duten intergune guztiak, galtzadako oztopotzat jotzen direla. Mota horretako irtenguneak legezkotasuna gora bera, nahiko kaltegarriak dira errepideko erabiltzaileentzat. Horren bestez, komeni da horien gainean jardutea. Horregatik, honako hau adierazi nahi diogu udalbatza honi. Erabaki proposamena, lehenengoa. Udalerriko irtengunei eta zirkulazioa baretzeko gainerago egiturei buruzko azterlana egitea Osakidetzako anbulantzien zerbitzuarekin elkarlanean. Azterlan horren bitartez, egungo egokitasun geografikoa ebaluatu eta indarrean dagoen araudi guztia betetzen dena aztertuko da. Bigarrena, aurrez aipatutako azterlana oinarri hartuta, ez beharrezkotzat jo diren irtengune guztietan jardutea. Beharrezkoak direnei dagokienez, berriz indarreko araudia betetzen ez dutena konpondu beharko dira. Hirugarrena, Alfredo Espinosa ospitalera doazen errepiden titularrei, Sopelako eta Urdulizeko udalei, eskatzea azterlan bera egin dezaten Osakidetzako ambulantzien zerbitzuarekin, zirkulazioa baretzeko egituren egokitasuna baloratu eta horren arabera jarduteko sedearekin. Mila esker. Zuri, beste norbaitek?
Joseba Arregi. Bueno, en este tema entendemos... Gai honetan, uste dugu udalaz gaindiko erakundeak egin behar dutela azterlana, bestela ez lukeelako daukan potentziala izango eta sedea ez litzatekeelako beteko. Horrez gain, eskumen desberdinak dituzten erakundeek jardun behar dute kontu horretan. Beraz, erakunde horiek zuzendu behar dute gai honetan egindako kudeaketa eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzaz eta Aldundiaz ari naiz. Izan ere, udalerriz gaindiko kontuak, errepideak, horien eskumena dira. Izan ere, horren inguruko lantalde bat sortu da eta erakunde horien ordezkariak daude bertan eta egoera hori aztertuko da eta proposamenak egingo dira egungo egoera hobetzeko eta oinezkoentzako arriskuak areagotu ez daitezen. Hori kaleetan izango litzateke eta foru errepide batzuetan jardungo litzateke. Beraz, alderdi guzti horiek aztertu behar dituzte eta horien ondorioak hartuko ditugu kontuan getxon aplikatzeko, baina aipatu nahi dut indarreko araudia betetzen dugula getxo, baina ez da estatala. Izan ere, Aldundiak dauka eskumena, dekretu batek esleitzen dio eskumena, instrukzio teknikoa egiteko eta horrela irtenguneak eta bandak ezartzeko. Horregatik guztiagatik gure bozka aurkakoa izango da. Amaitzen du bozera malekin, egokia ikusten bat lima duzue, Paula Miba, eta gero Santiago erantzunateko aukera dakozu. Vale, eskerrik asko Arrokete jauna. Por nuestra parte no... Guk ez dugu aurka bozkatuko, argi esaten ez den arren, paziente batek egindako eskaera batekin lotuta dago mozioa, eta nik uste dut joan den hilabetean EH Bilduk egin zuela horrekin lotutako eskaera bat eta mozio bat aurkeztu zuen Urdulizeko ospitalari dagokionez paziente batek eskaera bat egin zuen behin eta berriro joaten zen ospitalera eta berak ikusten zuen irtenguneak arazo bat zirela momentu horietan. Guk ulertzen dugu, berarekin hitz egin dugu behin baino gehiagotan eta bai, egia da konponbide bat behar dugula, baina egia da Josebak esaten duena, ere bai, nik uste dut eskumen asko nazten ari direla eta egokiena izango litzateke Aldundiak kudeatzea. Kontu hori Aldundiak dituelako eskumen gehienak errepideen arloan eta gainera harrigarria da ikustea mozioaren edukian gehien nabarmentzen dela alderdi medikoa eta hori Osakidetzari dagokio, guk gutxi egin dezakegu horren inguruan. Guri gustatuko litzaiguke zerbait egitea horren inguruan, baina lantaldea abiarazi eginda, lanean ari da eta guri gustatuko litzaiguke ondorioak ateratzea eta ondorio horiekin getxo irisgarritasun handiagoa albidetzea eta horrela udalerriaren barruko mugikortasuna errezagoa izatea, baita inguruko udalerrietan ere, eta noski gainerako udalerrietan neurriak hartu behar badira, hildo beretik joatea gustatuko litzaiguke, baina udalerrian bertan eta udaletik gutxi egin dezakegu, baina arazoa ezagutzen dugunez, gure bozka abstentzioa izango da. Santiago, hartu nahi zen unitzen, bai? Funtzean, zehaztearren, hemen daukagu FOM araudia, estatu mailakoa da, eta esaten du estatuko errepide sareari dagokionez. Eta hau da Bizkaiko lurralde historikoko araudia eta aplikazio eremua da Bizkaiko errepide sarea, Aldundiaren errepideei dagokienez, eta hemengoak hiribideak dira, baina aplikazioaz ari bagara, agian jarri behar dugu zalantzan Bizkaikoa, ez dakit. Batez ere, Aldundiari atxikitako errepideen sarean oinarrituta dagoelako, baina nire hitzartzea zehaztu nahi genuen. Hemen aurkeztu dugun emozioa trantsiziokoa da eta horrela gobernu taldeak aukera izango du arazo horri aurre egiteko eta zehazki orain arte jorratu ez den gai bat jorratzeko. Mozio honek eztabaida sortzea zeukan helburua. Hain zuzen ere, txosten guztietan ikusitako dokumentazioa oinarri hartuta. Eta mozioaren sedea da irtenguneen arazoari aurre egitea. Izan ere, horiek ere ondorioak dituzte.
Behin arazoa azalduta, gure buruari galdetu aldiogu. Zer egin dezakegu udal bezala, mozio hau onartu ahal dugu eta irtenguneen egoera edo trafiko moderatzeien egoera aztertzea Osakidetzarekin elkarlanean. Horrela, aitzindariak izango gara eta aurretiazko lana egingo dugu ordenantza berria ezartze aldera. Arartekoaren gomendioen arabera, hain zuzen ere 2011an egindako gomendioen arabera, zirkulazio bideetan, berezkumenekoak diren bide zirkulazioetan, trafiko moderatzaileak dituzten udalerriek berezko araudia izan behar dute, non ezaugarri teknikoak garatzen diren, instalazio horien ezaugarri teknikoak garatzen diren, edo behintzat formalki eta berezko txat ezartzea araudi bat estatu mailakoa edo foru edo aldundi mailakoa. Getxon ez daukagu horretako ezer, eta hori ikus daiteke trafikoaren eta segurtasunaren ordenantzan. Hain zuzen ere, 2001koa eta 10 urte pasa dira jadanik Arartekoak egindako gomendio horietatik. Dagokion, eskumen eremuarekin lotuta kudeatu behar da. Baina hori sustatu egin zen, araudi hori sustatu egin zen, eta tokiko korporatiboi berezko txat ezaketen araudi hori. Eta gero badaukagu FOM, iraiaren 23koa, eta arauketa horrek sustapen ministerioko buruak esaten duen bezala, aplikazio eremua beste errepide sare batzuetara eda daiteke. Erakunde arduradunek hori esartzen badute eta hori nahi badute. Kasu honetan Getxoko udala, baina Getxon ez daukagu horretako ezer eta hori egiazta daiteke lehen aipatutako udal ordenantzan. Hala, gure homologoek egin dutena ikusten badugu, bi kasu ikus ditzakegu, hain zuzen ere Arartekoaren azterlanaren arabera. Lehenik eta behin, kasu batzuetan FOMean ezarritakoa jarraitzen dute, naiz eta hori hiribideetan aplikatzen ez den eta badaukagu Donostiaren kasua. Gasteizen kasua daukagu, non FOMen gomendioak egokitu diren, eta Gasteizen berezitasunak hartu diren kontuan, eta gero Barakaldo daukagu. Barakaldon, naiz eta FOMen aplikazioa zalantzagarria den, horren gomendioa jarraitzen ditu. Eta bigarrenik, batzuek berezko araudia dute, eta kasu honetan Bilborantz begiratuko dugu, eta Bilbon berezko araudia dago irtenguneen inguruan, trafiko murriztatzaileen inguruan, eta horren inguruan. Bilbon hasitako bideaz uste dugu bera dela zuzenena. Aukera dugulako foru eta estatu araudia gure realitate urbanistikora egokitzea, segurtasun juridikoa emanez bideen erabiltzaileei, baina baita gardentasuna ere eta hiritarrei parte hartzeko aukera ere. Izan ere, ordenantzek tresna egokiak dira erabiltzaileen parte hartzea bideratzeko. Zeren onarpenerako baldintzen artean jende aurreko erakustaldi bat ipintzen baita, bai eta behar bezala argitaratzea araua indarrean sartu alizateko. Bestalde, administrazio publiko batek beste administrazioek araututakoak onartu nahi ditunean behar bezalako publizitatea eman behar diote eta hori ez da egiten ari. Bukatzeko, Ciudadanosen garbi utzi dugu gure jarrera eta gainera uste dugu edozein delarik ere abiadura murriztatzaile hauen inguruko araudia behar bezalako publizitatea beharko zaiola eta baita interesatuen parte hartzea bermatu ere. Eskerrik asko. Bestela bosketara pastuko gineteke, mozioaren alde, Ciudadanos abstentzioak, guk Getxo eta Alderdi Popularra, eta mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta azkenengo puntu bezala galde eskeak ditugu, zinegotziei dagokiei,
dagokie, nahi baldin baute alkateari galde eskeren bat bideratzea, hause da momentua. Beraz, Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Queríamos trasladar... Bai, guk galdera bat egin nahi genuen. Izan ere, jakin nahi dugu, era nagusi etxean gertatzen denari buruz ze gertatzen den. Esan digute, normalean 3 atezain egoten direla eta itxure batean opor txandak kasu honetan gabonetan badirudi bateratu egin direla eta ordezko gisa joan denak ez du ezagutzen eraikinaren funtzionamendua edo gela bakoitzan ondagoen ez daki, orduan honetako arazoa zergatik gertatu den, edo ze informazio daukan puntu honi buruz, eta ea gauzako betu daitezken, eskerrik asko. Recojo sus... Jaso egiten dut, galdera hori, galdetuko dut, nik ere eskatuko dut informazioa, eta emango dizuet behar den informazioa. Dena dela nagusien etxeko batzarrak baditu bere bideak informazioa emateko. Badago pertsona bat hor kontratatua, denbora guztian antxe dagoen lanean, eta nik uste dut beti egin den bezala, bera dela kasu hauetarako mintzakidelik egokiena, edo galdera egiteko zein irado ohiko eta arrazak erabili daitezke, informazio hori galdetu nahi denean. Dena dela esan bezala, galdetuko dut gertatu den kasu honetan, bale? Amaitutzat ematen dugu osoko bilkura hau, eta nire aldetik nola ez, Gabon zoriontzuak opa dizkizuet baitzuei bai herritar guztiei, eta nola ez urte berri on guztientzako ere bai, mila esker.